Naiz irratian, bigarren kafea. Ohartu gabe osteguna iritsi da eta gaur berriro ere eguna goibel dago. Inigo, eguraldi tropikala izango bagenu, kezkatzeko izango litzateke. Abenduan gaude. Abenduak 10. Ja urtea amaitzear dago. Abenduak 10. Gaur giza eskubideen eguna da. Atzo hitz egin genuen honi buruz neutralitateaz mintzatu ginenean eta ez dakit zerbaiterako balio ote diguten horrelako egunek. Bueno, egia esan interesa izan dezaketen gaien inguruan, sentsibilizatu eta hausnarketa sortzeko balio dezakete. Adibidez, giza eskubideen inguruan, osasuna, jasangarritasuna. Eta horrekin batera, komunikabide eta gobernuei oraindik konpondu gabeko gaien inguruan lana egiteko dagoela gogorarazteko balio dute. Bai, egun hau 1948tik ospatzen da. Urte horretan, abenduaren 10ean, Nazio Batuen Batzar Nagusiak giza eskubideen aldarrikapen unibertsala onartu zuen. Bertan, gizaki guztiok ditugun eskubide ukiezinak agertzen dira. Gure arraza, kolore, erlijio, hizkuntza, iritzi politiko edo beste edozein baldintza sozial, ekonomiko eta abarrek inolaz ere eragin gabe. 500 hizkuntza baino gehiagotara itzuli den dokumentua da, munduan gehien itzuli den dokumentua. Zoritxarrez, oraindik lan handia dago egiteko, hainbat arlotan bereizketa barmena bizi guleko. Pentsa oinarrizko eskubide izan da, ez dago biztanle askoren 10 hizkuntzan irakurtzeko moduan. 500 hizkuntza ez dira gutxi. Baina gutxi dira aldi berean. Hala ere, ez diogu gaiari duen garrantzia eta mamia, hola bapatean kendu nahi. I'm going to read you the Universal Declaration of Human Rights. Now, therefore, the General Assembly proclaims this Universal Declaration of Human Rights as a common standard of achievement for all nations. Benetan egun aproposa gaurkoa giza eskubidea guztiz urratu zituen gizonetako bat hiltzeko. Augusto Pinochet gaurko egunez hiltzen 2006an. Eta hemen dugu 1976an Eduardo Yañezek musikari txiletarrak eskaini zion abestia. Denetarik esaten dio. Abestiaren izena, a usted me dirijo. A usted, señor, me dirijo, que ha nacido en este suelo, a usted, legítimo hijo de guerra y perro chileno, a usted que tiene el orgullo de ser el gran carcelero, de ser el gran traidor y embustero. Txiletik mugitu gabe, gaurko egunez jaso zuen Pablo Neruda poeta txiletarrak Nobel saria. 1971 urtea zen. 7 hamarkada lehenago gaurko egunez, ospatu ziren lehenengo aldiz Nobel sariak. 1901 abenduaren 10ean hain zuzen. Eta gaurko egunez 2016an Bob Dylanek Nobel saria jaso behar zuen, baina etzen ekitaldira joan, Patti Smithek jaso zuen saria beritzenean eta Dylanen kantu bat abestu zuen, bertan. Where you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? I've stumbled alongside of 12 misty mountains. I've walked and I've crawled down 6 crooked highways. I've stepped in the middle of 7 Aizu, sari asko banatu izan dira egun honetan, Gaurko egunez 1960an bertsolari txapelketa nagusiaren 3. edizio ospatu zen. 2. ediziotik 24 urte pasa behar izan ziren 3. hau ospatzeko 1935 abenduaren 29 eta 1936 urtarriaren 19 artean hor nonbait ospatu baitzen aurrekoa. Hirugarren hau euskaltzaileak antolatu zuen lehen aldiz eta Victoria Eugenian irabazlea Inazio Izmendi Basarri izan zen.
Ba, ez daukagu une hartako audiorik. Bueno, 1960 izan da, Inigo Zuan, iongo zinean, ez? Ez zenun ezer grabatu gramofonakin? Ze erresa da naulenakin sartza beti. Pero bazan, gaizte... Ja, claro. Esan bezala, berak txapela jaso zueneko une hartako audiorik ez dut topatu, baina bai, 1989an, Basarrik Jon Lopetegiri txapela buruan jarri zionekoa. Bizitza hori da, jaso eta eman, entzun bertsoa. Ekarri naute, garaile hadi, txapeleder bat jaztera, bertsolariok jarrai gogotsu, herri batetik bestera. Gure lurrean guk ez daukagu, zertan egon buruz beda. Une honetan aitor dezagun, bagera edo ez geda. Bertsolaritza bizitan arte, biziko baita euskera. Baina esango Juri bertsoa ederra aukeratu duzu. Eta ni 1989an Basarrik Lopetegiri txapela buruan jarri zion hartan ere enintzan bertan. Baina esango nuke Jon Lopetegi etzela, ez? Lopategi zela. Eta Baserri etzen Basarri. Basarri esan dut. Bueno, epa! Jarri beharko dugu. Bueno, badirudi gaurko egunare oso egun aproposa dela filmak estreinatzeko. Egun honetan pelikula pila bat estrenatu izan dira. Ea nola esaten deten nik orain ez duten txioa. Lorenz de Arabia, Lorenz of Arabia, Superman, Amistad, The Green Mile, Ocean's 12, eta abar, eta abar. Horietako zeinetan agertzen da Itziber Garmendia? Nik ez dut uste Itziber Garmendia Steven Spielberg edo Frank Daramondekin lan egindakoa denik. Nola ez ez. A ber, hau da, estadistika kontua. Zuk telebista pizten duzu eta Itziber Garmendia dago barre librean. Bai. Zinea jutezea eta Itziber Garmendia dago erlauntzan. Antzokitara jutezea eta Itziber Garmendia dago Losers edo Ritarekin. Orduan, oiana, 6 pelikula esan ditezu. Bai. Ba, estadistika da. Oiritako batean Itziber Garmendia agertu behar da. Bueno, eta aprobetxatuko du baita gaur Itziber Garmendia badakigu zure urte betetzeguna dela. Zorionak eta mezu bat hemendik deskantzatu pixka bat, mesedez. Ba, Itziber Garmendia deskantza ezala pixkat, batez ere adin badaukelako dagoeneko. Garmendia, zaintzen hasi. Ez da egin naiz errati entzuten ari zaren, baina hasi zaintzen, urteak aurrera doaz, eta ez dina badina dauneko, eta akin. Ba, talentu duen emakumen egune izango da gaurkoa. 1815 Ada Lovelace jaio zen historiako lehen programatzailea. Eta uste dut Oiana Maritorenak ondo ezagutzen duela. Laster estrainatuko da Oianak aurkezutako Chuck Planet saioa, eta uste dut Ada izena duela zure pertsonaiak, ez Oiana? Ba, bai. Gaina gaur egin dugu justo ETV Irun estrainatuko da, eta aurkezpena gaur egin dugu ikasle batzuekin, Beasaingo Lasaieko ikasleekin. Eta bai, nire pertsonaia Ada deitzen da, bere birramuna Ada zelako, eta Ada Lovelace horren omenez edo dauka izen hori, eta esan dezun bezala lehen programatzaile izan zen, gaina emakumea, ez? Orduan hori ere, bai, esateko modukoa da, eta aipatzekoa. Eta bai, egin dugun saio hau, hola, pildora txikitxo batzu dira, 6 minutukoak, 30 egin genituen, eta umeek edukiko dute aukera programatzen ikasteko eta horrez gain beste eduki batzuk ezagutzeko, eta nik uste hola zehose divertigarria hain deula. Venga, adi, guk zatitxoa besterik ez dizugu emango entzutera. Nire izena Ada da, amonagatik daukat izen hau, Ada Lovelace historiako lehen programatzailea. Ongi etorriak Chuck Planetera. Aigo, Juri, izarrez inguratuta gaude. Gure izarra, gure ETV Iruko izarra. Atzo ETV baten Altsasu estrainatu zen. Altsasuko 8 gazten historian oinarritutako kontakizun askea. Ondarrago akteresaiarekin egin genuen bezala, gure iritziak ere esango dizkizu dugu. Eta ez dakita dos jarriko garen. Baina, bueno, martxa baten lehen notak abestiarekin hasi zen, eta hoi beti da ideia ona. Goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra.
Nik abesti honekin dantzatu egin dut. Bai, Bai. Garaikide giroan edo euskal garaikide giroan? Fusio batzan, baina bai, oso politia. Eske aktorea da. Gure izarra! Irrati izarra da. Dantzaria da. Bueno, jarraituko dugu, ezta? Gero Andoni Mutiloa elkarrizketatuko dugu, esnatu naiz kabaretaren sortzailea da bera, eta lan horretan generoa, sexualitatea aniztasuna eta giza erlazioak uztartzen ditu. Beraz, gonbidatu ezin hobea giza eskubideen egunerako. Eta, oiana, ez tezu azera ipatu, baina bidaze polita gure estudioa Gabonetako dekorazioarekin. Bai, konturatu naiz, behan du baina konturatu naiz. Nire Gabon zaletasun areagotzeko, Maria Romero Laspiurrek Gabonetako azoka faltari buruz hitz egingo diogu. Edozein aitzaki balio dizuzuri egu berriak gurera ekartzeko. Bueno, hasi egingo gara, abenduak 10 ditu gaur, 110 programa ditu bigarren kafeak, eta osteguna da, ongietorri guztioi. Zuekin, entzuleok, Oiana Maritorenak enbe. Atxaleon! Gure izarra. Gabonetako dekorazioa ekarri eta Gabonen giroan poz-pozik edo pox-poxik dabilen Goiuri Ezeizarandia. Arratxaleon! Venga, berrortzen dugu nola energia askorekin egitea, ze gaur hemen estudia tope daukago. Gurekin da, Carmele Salsamendi, Arratxaldeon. Urbildu mikrora beldurri gabe, bota Arratxaldeon bat. Arratxaldeon. Hola, bai. Uixo berezi hartu, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Eta noski, super Mrs. Maria Romero Laspior. Kaixo. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio, bigarren kafeak gaur, 110 arratsaldeko 4 eta 12 minutu Euskal Herrian, eta kaso munduko beste txokoren batean ere bainoski, eta gu prestuekin gozatzeko oinetorri bigarren kafera. Haze kakapastela ematen ari diren arratsalde osoan zehar Goiuri Ezeizarandia eta Oiana Maritorenak enbe kantu honekin. Bueno. Ez da kantuarekin edo kantuaren sortzailearekin duten. Ez kantuarekin. Ez, diot, datorren asteazkenean Xabi Solano gurekin izango delako akustikoetan. Oraindik atzokoari buelta ematen ari gara, gizajoa Mikel Urdangarinek sustoa gorputzean bazuen. Atzo gurean izatekoa zen, gure kontzertu akustikotan, baina Gasteizik abitzear zela bere furgonetak atzo esan genuen margolaria dokumentalean itsasoa zeharkatzen ferrian ikusten den furgoneta hori, bateria begeratu zen. Eta nunbait Garabiak Gasteizen atzo ez ziren lana askar egiteko moduan, zornotzatik iritsi, eta bla, azkenean, etzen gurean izan, baina urtarrilean kokatuko dugu berriro, eta datorren asteazkenean, Xabi Solano izango dugu gurekin, urrengoan, hilaren 23an, Rafa Ruedak bere rueda disko berria aurkeztuko dugu, eta 30an, bulegotan. Topera gure abendua. Miramos korren azkena, bakaidatu, baina orain gontan naiz, babesez kedatorrena, ireltasunaren aingura, aldatu naiz, zurekin pentsatzeak, odolariak itetik, ezintasuna da. Bai, Oianak argi izan duen bezala, lotura etzen abeslaria bera, baizik eta kantuak eta, tira, hemen, bero giroan aritu gara, arratsaldean lanean, hori izan. Otze, onta kanpuan.
Ba, maite duten tartean murgildu beharko dugu, dagoeneko arratsaleko labak eta laurden, eta gu hemen oraindik, zera, ruloak jarrita buruan. Zein hasiko da maite dutekin? Zu? Ni? Bai. Eske gaur izan eukien, nire bizitzako maite dutik flipantenetako bat. Bai? Bai. Bai, ze Twitterren, txio bat jarri dut, bueno, horrela, sumindu xamar. Eta protagonistak erantzun dit esanez, poesia eres tu. Nio? Ze polita. Bai, oso polita izan da. Gorka Maneiro nere politikari gustukoenak. Bai, ezinbesteko politikari bada, Gorka Maneiro. Eta erantzun dit, poesia eres tu. Eta nire polita iruditu zait. Ez zuk zesan diozun? Karo, pixkat koka gaitezen, eh? Jo, ba, a ber, Gorka Maneiro txiokatu zuen atzo zerbait, eta, ba, etzen egia, azteko. Baina, arrarua. Egin zuen Arnaldo Otegiren hitzen tergiversazio edo gaizki ulertze bat, eta berak testualki gaine idatzi du. Eta kondenatzen duzue? Eta orduan, berak idazten du Arnaldoren erantzuna, ez dugu eta kondenatzen. Eta gero jartzen du, bildu, 2008ko abendua. Eta, bueno, entrevistan zuten baduzu, hori ez da inondik inora gertatzen, zango nuke, kontrakoa ere gertatzen dela, eta Arnaldok berresten duela, etaren kondenaren inguruan norbaitek egindako baieztapen hori. Eta orduan jarri dut, zaila dela, miserable izatea, Gorka Maneirok egindako manipulazio horren mailan aritzeko. Eta gauza hona dela, gure gizartearentzat Gorka Maneiro bezalako pertsona bat, politika zaharraren zati izatea gaur egun, eta dagoeneko iraganeko politikaren mamu horietako bat izatea. Hori bai izan dio Gorka Maneiro irresponsable bat zara, gazteleraz jarri diot, arduragabe bat zara, un jodido irresponsable. Eta esan dizu poesia eres tu. Bai, eta badakizu esan dio da, oso polita izan da, oso politibukatu esan da, bera dela nere Guiomar. Bai, berak Becker hartu du referentzia eta nik Machado. Machado zalegoa naiz, Becker zalea baino. Ba, oso polita izan da, maite du Gorka Maneirorekin tarteka Twitterran izaten ditudan olako liskartxak, eta askotan galdetzen diot, zorein dela hilabete batzuk, jarri zuen martxan, pixkat Ciudadanosen moduko baino ezkerreko alderri politiko bat, horrelako ezkerre sensatoa edo ezkerre burujabe majo bat egin bertzun Espainiar batasuna biltzen zuena, eta askotan galdetu diot Twitterretik, zertan da proiektu hori, Gorka, hemen gaituzu jakin minez, baina ez ditinez kontatzen. Nik ere maite zaitut. Maite zaitut lastana. Senditzen, eske maite dut honen ostean, a ber, segondatu behar duzuen. Bai. Zaitua. Venga, Oiana, krek. Nini? Venga, Oiana, baiet! Ba, hor zalantzen egon naiz biren arte, baino bira. Maite ditut begiradak. Wow. Bai, maite ditut begiradak, eta orain gainera ez, musukoa daramagunean badirudi hori bakarrik ikusten dugula, eta maite ditut begiradak egun hauetan gazteekin lanean aritu naiz, antzerki forumarekin eta elkarbizitzaren inguruko antzerki bat egin dugu, eta ondoren beraiekin lantzen dugu gai hori. Eta, karo, musukoakin daude ikasle guztiak, eta maite dut nola begiratzen zaituzten, eta begi hoietan nola iristen den konplizitate batera, egia da lotxatuta egoten direla asko, ez dakitela zer erantzun egoera planteatzen ditugu, eta batzutan pixka galdua sentitzen dira, eta nola bilatzen duten zure begirada hori, ez, muxikoaren gainetik, eta pila bat gustatzen zait ze harreman sortzen den hor gazteekin. Askotan aurririak puskatzen ditugu, eta nik neureak, ikuste ditut gazteak sartzen direnean, eta beti goten dira batzuk atzekaldean jartzen direnak, eta esatezu, hauek aztoratuko dute gela, hauek dira liderrak, pixkat zure ideia egiten dezu buruan. Baina bapatean gero, guzti hori puskatzen zaizu, eta ikusten dezu ze goixo eta ze heldutasunekin ere erantzuten dutenera. Puskatzen dizutenean pentsatzen zenun hori ere izugarri gustatzen zait. Eta begirada horietan zer sortzen den ere bai. Polita, Partidua maldanbera hasi duzu, baina maldanbera jarri duzu berriro. Bueno, ez da Egon irakurri nion norbait Twitterren esaten zuela. Ez dakitzuek, baina nik krisiontatik atero dudan ondorgitako bat da, begitako inguru hortan mundu guztia iaia dela politxamarra. Eta gero zona sudur hau inguru hortan dela aurpegi batek neurri eman bar duenean eta hor makalago gabiltzala. Ez da gertatu zaizuen norbait begitan bakarrik ikusi eta gero musikoak entzerakoan pentsatzea,
Nere buruak komposizia beste modu batera egin. Askotan. Bai, adia da. Baina oso gureko garelako, ez? Zuk imaginatzen duzu... Zure estandarretan oinarritutako zerbait. Claro. Bai. Maria Romero Laspiurrek margotu beharko balu begitan oinarritutako zerbait, ingo luke, zerik gusterik ez balu, bere estandarretan oinarrituta. Hori da, baina batzutan onera eta txarrera, kentzen danean musuko. Bai, onera gertatu zaizue? Bai, batzutan bai. Sorpresa. Neri gehiago bestia, uste? Nire, bai. Nei gertatu zaizkit gehiago horrelakoak. Horrelakoak baino. Baina Maria Romero Laspiurrek... Hortxe, maravilla. Eagu bestengan zer sortzen dugun ere, ez? Hori, bueno, ez dugu pentsauko. Juri, zure maite duta? Nire maite duta da. Bueno, egun hauetan, hotza egiten du. Ja, hasi da, hotza. Eta orduan, nahi eskuak hotza zaizkit, inoiz ez ditut eskularroak erabiltzen egizan, eta orduan, batzutan eskuak hotza zaizkit, eta nora tabernak itxita dauden, bain hasi naiz juten, kafe edo kolakau bila, okindegira edo, inguruko dendetara. Eta orduan, hartzen detenen kafea edo kolakaua edo dena delakoa, eta eskuak berotze zaizkit, sentsazio guztate zait. Bai. Berogi balin badago ere bai? Ez. Nik sekretutxo bat kontatu harrioten zureari. Beti sekretutxoa kontatzen nahiz, Bai. Venga, bai, esan. Uste jazu? Bai. Juri doka tolerantzia termiko nahiko bajua. Tolerantzia zero beroari. Mugarik ez drogari gabe. El año que viene ahí te encontré. Bueno, gure gorko lehen gonbidatuek ere bota harko digute euren maite duta, ze horrelako xea da saio hau. Ona bazatoz, atxaldeko lautan, alaxe egokitu zaizu, beraz, Carmele Salsamendi hasiko da. Pentsatzeko hasti eman dizugu, hemen luzatu gara, literatura jartzeko eta guzti eman dizugu aukera. Zein da zure maite duta? Nire maite duta, aste hauetan zehar tailer bat daukat, eta gabonetako azoken inguruan, sortzaile asko etortzen ari dira, beraien lanekin. Eta maite dut, beraien historiak. Sortzaile bakoitzak, bere prozesu guztia nola egin duen, edo bere historia nondik hasi den norakoa, eta oso, ikusten duzu produktua ja finala ez, esango nukena, baina hasieratik kontatzen dizunean dana da oso politia da. Ya volveré el año que viene. Abestu ere ondo egiten alduzu. Bire bai, Iana. Nauzu joskea, ze abestia jarri diazun gaina, proposa, Bai. Gure izarra, ben. Uxue berezi hartua, eta zure maite duta zein da? Nik maite dut pareta bat ilustrazio eta obraz beteta. Gurea bezala? Adibidez, horien artean, igual Mariaren baten bat, edo hor Marko Politien batekin politakatuko ditzake. Maria, hemen atzeko pareta ontan zerbait egin dezakegu, ez? Bai. Ontsen non kontura nahi, falta diala pixkat irudiak. Bai. Nere txian ebai. Urrengo asterako ekarriko. Kontuz ekartze dezun, ez? Hemen eskizito gaude dekorazioak. Gabonitako gauzetxoak itzbali maiola gorriek eta ostera xemarrak nik ez, Mari. Ya está. Elkar maite du pile bat goiurik eta biok ez pentsa. Batzutan. Egun bikoitietan bakarrik. Egun bikoitietan, gaur zer da bikoitia, gaur zebaten da. Zemuz boletia ondo. Maria Romero Laspiurren maite dut azin dugu? Nire maite dut da jendiak dakan ilusinua handiokan gabonetan. Mira. Goiuri omenez. Bueno. Jendia handiokan ilusionauta dau. Bai. Ikusten do kaletik ansoia zenean dalan, ikusten dozu etxiak, etxietan dauzela arbolak ipinitaz, harriekin eta hori dana. Eta gero bai, nik dendan igartzen du jende pilua datorrela ja opariak erostera. Oso goiz dala. Normalian azken orduan erosten ditugu beti opariak, eta aurten, jendia hasi da etortzen ja opariak erosteko. Igual bidaltzeko, asko ezingo dira jun beraien etxeetara gabon hauetan, eta orduan supo, bidaltzeko ja hasi direla prestatzen, eta beste batzu igual erostiarren ja eta kentziarren gainetik. Baina ikusten da ilusioa dauela hor vigente, goiuri badaka ilusio hau, eta hori politxa da. Azkenean, egoera ez da superrona, baina, ilusio pixkatu beti hona da, ez? Grinch parea. Oian isilik zegoen hemen, zuri ere zartago iritsi zaizu. Boi. Baina ez autera. Sekretutxo kontatzen jarraitzen du. Ez.
Bueno, Maria Romero Laspiuru, xue berezi hartu eta Carmela Salsamendik gaur gurean bigarren kafean egotearen arrazoia ez da gabonetaz hitz egin behar dugula, baina, badu horrelako loturarik. Nik onartu behar dut gabonetatik Maria Gordakarren gaia gustatzen zaidala. Bai, ara? Bai. Ui? Dekorazio gehiagiz palin badauka bat. Bueno, diseinatzaileen arteko sinergia eta hitz egin behar dugu, azoka formatu berriek COVID garaiontan, COVID-aren gabon hontan, esango dugu COVID-aren gabon hontan, gehiago egongo ez direlako. Egu berri 2008ko egu berritan COVID-a izango da protagonista zoritxarrez, azkena izango da, baina badira formatu berriak, badira diseinatzaileen arteko elkarlanak, hor ere, txarrenari onenetik zertxo bait, ateratzen ari gara, Maria. Hori da, nik uste dut, egoera ikusita, diseinatzaileak espabila indiala pixkat, eta baita azokak bai, ez bertan bera ez geratzeko, pixkat formatu berriak inventatu dituzte. Europan ikusi dira olako gauza lehenagotik, baina ez dakit hemen atzeratuta gabizela betiko moduan. Orduan, aurten, ilusioz topatu ditu proiektu desberriak eta desberdinak. Durangoko azoka bai, eta online bidez, streaming bidez eginda, eta super ondo, nik uste dut, balantze hona atera dute. Bai, hori izan dute, espero zutena baino asko zabeto joan da. Bai, eta nik uste dut guai egon dela, ni egon nahi jarraitzen bai, etxetik. Eta hori, diseinatzaileen eta artistekin berdina pasau da, pixkat geratu gara azoka askorik gabe, eta azokak dira, nik uste dut, diseinatzaile txikientzat eskaparate oso garrantzitsu bat. Azkenean, bakarrik ez produktua erakusteko, baizik eta zure pertsona moduan ipintzeko eta aurkezteko zure lana, inorrek ez dago aurkeztuko berdin zupitzen duzu moduan, Eta, aukera hau ez aukitzeak, beti pixkat bajoia sartzen jaku, guri. Eta badaude diseinatzaile asko bizi direla bakarrik gabonetako azoketan saltzen duten diruan gaitxik. Ze pasada bat izaten da, normalian, Donostiako udaletxeak antolatzen dauen azoka edo udaletxe potenteak antolatzen dituzten azoka luze hauetan, pila bat saltzen da eta horrek ematen die urte guztia pixka da aurrera ateratzeko. Eta, klaro, aurten ez dirain. Baina, indira formatu berriak. Adibidez, festivalet, ez dakit ezagutzen duzuen festivalet, Barcelonako feria azoka berezi bat, gabonetako azoka izaten da, eta egiten da Rabaletako edifizio batean, gainera da formatua urte pila badarama ospatzen, igual 10 edo lan, gutxi gora bera, eta, bertan egoten dira, bizkat, estatu mailako diseinatzaile potenteak. Eta, aurten, ezin izan duten ez egin, aforo kontua dela, eta azkenean ikuste dutela gehiago bebai aforuan gaitxik. Ezin delako, inbeste jende mugidu eta hori dana. Eta aurten indutena da, dena online bidez antolatu, eta juten dira, 10 diseinatzaile aurkezten astero, eta diseinatzaile guztiak sortu dituzte produktu batzuk bereziki zuzenduta festivaletentzako. Ja, esklusiba moduan. Hoi da, streamingez jarraitzen ari direnek, ikusten dute hemen web horria, eta hemen jartzen du, aste honetako produktu guztiak, 3 egun, 7 ordu, 24 minutu eta 4 segundu barru desagertuko dira. 2, 1. Bai, ez dakit ze puntura arte dauen ondo hori, eta eske da pixkat estresa ez erosteko bebai, baina guai dago bebai, ukitzean mugimendua eta dinamikoa izatea. Claro, bai, daude gauza oso politak. Bai, oso. Eta muixuko pila bat, karo. Ez? Bai, egia da. Aurtengo... Egia da. Izarra, hori da, aurtengo izarra. Eta bai, adibidez, Ikram, bertako neska bat, ez dakit nungoa, Tolosakoa ez, da, oi hartzunekua. Berak itxan da makrame, eta gure estudioan indogu bai makrameko tailerra berakin, eta parte hartuko du guztot urrengo astean. Izango da, beran produktuaren salmenta. Danetik pixkat. Gero holan, beste famatua dan beste merkatu bat da Mazoka, merkatua, ilustratzaileen merkatua, urtero ospatzen dena bebai gabonetan gutxi gora bera, eta aurten bebai formatu desberdin batean datorrena, ezin izan duten merkatu holan fiziko ospatu, baina bai egin dela Montermoson Gasteizen erakusketa bat, uste hilabete guztian zehar, izango dena, eta gero bebai egin dute bira bat moduan Alabako herri guztietatika, fetxa desberdinetan, sartzen barazaren bali mazarete beraien webgunean, agertzen dira fetxa guztieta eta guztiak,
Eta, bueno, egiten dituzte tailerrak, erakusketak, eta gero bai, pixkat, ilustratzaile bat moduan eramaten dute, nik uste dut, zuzenean margotzera, eta hori, eta aldatzen doa, interaktiboa da, pixkat da. Ze politxa kartela. Kartela da oso politxa, bai, oso politxa. Eta erosialdea mazokako irabazle, bueno, itxen dutez, nik uste dut, lehiaketa bat moduan, ez? Eta aukeraketa bat ite dute urtero, 30 uste sortze izate diala. Aurten uste dia 40. 40 dia, bai. Eta hortikan, normalian egoten dira merkatuan, aurten, online denda izan biharrian, webguneak eramaten detzu bakoitzaren dendara. Erduan erosi aldozu bakoitzaren produktuak bizkartelen usteo direla ia gehienak. Eta ikusten nahi naiz, guk aipatu dugula kartela ze politia, kartelakin baita. Daude hemen, agenda, kuadernoa, pañueloak. Karteleko emakume horrek ez dizue gogorazten aktore ezagun bat? Bai, da, enzi, inspirauta bertako... Bai, ez da giri zenanik ere. Ez da, buruan badut zeinen antzartzen dira, baina. Eta non agertzen da. Hori. Eta, bueno, baino... Utzi da zu pentsatzen. Baina ze... Bueno, zuek segini pentsatuko ez da presioa. Inspiratuta dago, suposatzen da, bertako basoetako andere baten. Hori da inspirazioa. Hortizan igual abiatuta, asentzio igual gogoratuko zara. Ez dakit. Ez dakit, zein don. Bihar Gasteizen egongo dira. Lehen esan dezu hori itinerarioa. Bihar Gasteiz eta... Aize politago baita. Bai, oso politza dira kuadernoak. Goiurik dena nahi du, ez da? Sortu dituztenak kartelakin superpolitza dira. Eta, bueno, hori, eta gero mazokalaria aipatuta moduan pixkat, Sandra Garaioa dago. Sandra Garaioa bertan egon zan bai elkarrizketa baten hasieran elkarrizkatuta liburuei buruz, ez? Liburuetako ilustrazioei buruz egin genuen elkarrizketa baten, egon zan bera. Eta beste bada, Laiart bebai dinagu proiektuaren barruan dagoen ilustratzailea. Oi hartzunekua. Eta, bueno, gero bebai, esan dugu, hirietan bebai ez direla egin betiko azokak. Eta adibidez, Donostin bebai, Donostiko azoka, artisau azoka, online bidez egin dute aurten. Egin dutena da, bueno, ez da artisau azoka bakarrik. Nik uste dela pixkat, Donostin sortzen duten denda guztiak, sortzaile guztiak, eta elikadura denda guztiek, dakate online plataforma hori, beraien produktua saltzeko oparietarako. Eta bai, bialeko dituzte bai estatu mailan eta gero, bueno, Donosti barruan uste direla doainik. Hoi da. Eta abenduaren 14an irektzen da. Hoi da. Uste dut badaki dela nortzen. Nortzan? A ber, baina nik jolastu nahi dut. Ai, Pistak nahi dut. Uste dela bi Hollywoodeko aktoreen arteko nahasketa. Biren arteko nahasketa. Bai. Bien antzadu, baina uste biak nahasterakoan sortatzen dela. Esaten godiazu, ze pelikula egin ditu? Karo hori da, bestela, zaila. Oso memoria txarra dokan. Adina? Orain 70 urten bueltan ibiliko dira biak ala biak. Biak. Ileluze daukate hemen kartelokoak bezala. Hollywooden aritutakoak, baina bat bintzat Britaniarra da. Londresen jaioa. Ni badakit. Ta nola dakizu? Tantza daukela iruditzen zaizu? Ikusten aizea. Helen Mirren. Ona? Bai. Eta bestea, Helen Mirren ez den bestea, Connecticuteko. Greenwichen, estatu batutan. Honek ere ditu 73 urte, eta Helen Mirrenek 75. Nik Helen Mirren eta Glenn Close arteko nasketa ikusten nun. Bueno, igual hortan inspirau da. Ez dakit. Nei zait iruditzen baina, bale? Nei ere ez. Hombre, harritzeko alitzatekena da. Guado zeotea, ez da. Nik zerbait esan eta zuk baiezko esatea. Esan izan manu kontrakoa ere ez zinen adozu. Ia. Neri pasauta dau, Osa, batzutan igual marrazki batein eta de repente antza ikustian norbaitena. De repente esan, kriston antza dakast, baina intenzio barik, de repente da antza topatzea. Begira. Pasauta, bai. Marrazkiren baten antza topatzen dio jendia. Goiuri batzutan izpiluan Beyoncékin pasatzen zaio. Bai, egia da. Izpilu jatzet eta, eta hau? Beyoncé, Pasatu zait? Tolosako Beyoncé. Bai. Bueno, Tolosako ez, Euskal Herriko Beyoncé. Ni ez diaztu argitu oraindik, Beyoncé,
Billions, ze letxe esan behar dugun. Esaten dudala, goiurik zuzendu egiten. Ba, eske, hoi da. Zazuk esan Billions. Bueno, Lopategi. Hortxe, Oiana. Hori zuretzat izan da. Bueno, donostiko artista hau azoka. Zer ginen komentatzen. Hau da, iten dutena erreka inguruan, ez da? Bueno, ez, erreka inguruan itzen dutena, itzen da, aurten be, bai? Bai, ez da? Ondikan ez dut ikusi zabaldi, nik uste dut ez dela zabaldu. Ez, jartzen du 7 ordu barru irikiko dela. Bai, ondikan ez da bezabaldu, baina... Sekund. Itzen dana Buen Pastorren. Bai. Bai. Hori ez da behin. Bueno, egia da, herri batzutan ospatu, egin direla, merkatuak egingo direla, merkatuak Ayudez Eibarren, aurrekoan, ez dakit, mistelaniako ekin... Bai, aipatu zenuten, ez da? Bai, Eibarko uste dut egingo dela. Batzuk, bai, egingo dituzte, beste batzuk, ez. Aizu, Eibarren ez dituzte tabernak irekiko? Ja. 500 gorako zea dut. Eibarron diokan fatal, gorrian dago. Oso gaizki. Bai. Eta orduan barkatu baino Donostin, egingo dute, Ibaian onduan jartzen dana, baino bestea ez? Bestea ez. Eta arrazoiren bat dago? Ze bat artisauagoa da. Bai, ezken nik uste dut foruen gaitxik eta bestia itxia delako eta bestia irikita, egia, arrazoi. Nik uste dut azkenean ez direla... Maria, zufarat, hartu mikroa pixkan da sartu barruruntz, aruntza, eta jartazu. Hori da. Ja, igual kamarak ez da inbeste grabatzen, bueno. Lasai. Soinua lehen etxiko dugu. Eta kamarak maite zaitu, lasai, Maria. Edo zein modutaren maite zaitu. Ba hori, bai, ez dakit. Nik uste dut itxita dauzenak, ez dituz ez dela ingo, aforoaren gaitxik, eta, inbeste denbora toki itxi batian, pizkat arriskutsua dalako. Pena beste modu batera ere irikita, ez? Egiteko aukera ez ematea artisauei ere, ez? Edo? Ja, bueno, online azoka hau egin dabe. Beste modu bat. Bai. Eta, eta generalian, ospatzen dirazen asko, Berkada Badillo, ni jutuen nintzena Burt Museoan Logroño bai, hori bez ez da ospatzen aurten, da pasada bat merkatu hori. Bada ospila bat ez direnak ospatuko, azkenean tokitxia direlako, eta foruan gaitzi, arriskutsua direlako, eta ez dutelako arriesgatu nahi. Tolosan ireki dute artisauen Gabonetako azoka berexi bat. Bai? Zu zeuden da, dara bigarren eskuko arropa dendan, Merkalidioa egin dute. Jabea da Lidia, eta berak egin du bere inguruko artisauen produktuak bildu, eta Gabonetako azoka egin du. Eta hamburguesa berri bat. Hori ere egin du. Ama tabernako Javi Riverorekin elkarlanean. Iadastu dugun zerbait Hore gure etortzekoa da. Ariara ospatzen Egia da, hotxa zertxo baite oso prozesatuta dago produkzioan, eta kostatzen da Rafa Ruedola batean identifikatzea kantuan. Foto zaharrak izan du kantuak. Oker ez panaiz Rueda diskotik aurrerapen kantu bezala aurkeztu zuen. Badira aste batzuk entzun genuela. Eta iaren 23an izango dugu gurekin. Ondo bidean. Beno, lleva ditugu proiektu gehiago, Aria. Bai, hori da. Aldaketak egon dira proiektuetan, eta, moldatu dira egoera da. Eta bai, hori, merkatuak ez dira inain beste formatu baten hasi dira merkatuak itzen, eta baita pop-upak, egiten zirazen pop-upak Gabonetan, bai beste formatu bat hartu da, bez? Eta, bertan dauz, dinagu proiektuko bereziak, eta, cool estudio. Guantzen ez jatan edortzen. Nerviosa ipini nahi. Eta, beraiek kontatuko digute Barcelan aldatu dan pixka proiektua, zertan zatzen lehen aurreko urtietan proiektuak, eta aurtengo proiektua zertan dautzen, bai? Eta zuretzat mikro pixkat giratu, Carmele, zure gana. Gehiago, hortxe, bai. Justo orain dela urte pare bat hasizian dinaguko launeska bilduztian, sortzaile moduan, eta pop-up batzuk egin zituzten, eta gerora urtero egin dituzte bai udaran eta bai Gabonetan, eta aurten gu gaitu gara, kuxuetan, eta beste hainbat sortzaile,
Eta, bueno, ilusionota gaude proiektuarekin, ze ez genuen uste horrelako oihartzuna izango zuenik, eta pixkanaka ari gara sare sozialetan oihartzun hori egin nahian. Bai, hori, lehendikan zan pop-up fizikoa. Eta aurten egin dana da pixkat, sare sozialetan bultzatzea bertako diseinatzaileen eta sortzaileen produktuak erostera, ez? Hoi da, aurten Karmelek intzun duela hilabete inguru edo deialdi bat, sortzaile ezberdinekin elkarlanean zeo zaiteko Gabonai behi da, eta bildu ginen 7 bat sortzaile edo artisau, eta ikusi genuen bertan dela Dinagun lehendikan ja parte hartu zuten sortzaile batzuk, eta esan zuten igual Dinagu berrartu genezake ja lehenagotik egindako bideoia aprobetxatuz, ja bazan urte bat edo pare bat urteia geldik zakatera proiektua, eta aprobetxatu genuen ja lehendik egindako bidea berriro berrartu, eta hortikan hasteko lana berri ziten, eta pixka bat Gabonetara begira Euskal Herriko sortzaile eta artisau ezberdinei plaza ematen edo espazio ematen. Hori da, eta hori Instagram bidez hasi zarete egiten, ez? Eta gutxi gora bera, hashtagak erabiltzen, ez? Hori da. Ze hashtag erabiltzen dituzue? Zeintzu dira hashtagak? Hasieraten hasi ginen, nik bertako erosten dut, ze ez dugu nahi Gabonen ingururako bakarrikan kontsumoa bideratu, eta gerora, nola Gabonak oso gertu genezkan, eta azkenean erakusleio bat nahi genuen, jendeari oparitu diotenean zerbait, bere sare sozialetan tartekatzeko, orduan jarri genuen, nik bertakoa oparitzen dut hashtaga eta hola. Gauza bat, Karmele, gure lankide den Iñaki Lasaeturak idatzi du, gure streamien esan du, Karmele, artista, cool, ustete irakurri behar dugu, ez? Cool musikoekin pozik eta elegante gaude familia osoa. Hor, jutziko dugu. Bai, eta zuen proiektuak, zenbat artista zauzi Dinagu proiektuaren barruan, eta, pixkat esplikago gutxi gora bera, zuen proiektua zentzu dira zen. Antxe bertan gaude, 7 bat, hasi ginenak, talde motorean edo sartu ginenak lehenengo deialdi hortan, lehendikan jatzoden Dinaguko taldeko 3, horien artean ilustratzaileak, erropa egiten dutenak, eta pixka denetatik angea, bai artistako artisauak, eta gero elkartu geanak ere ilustraziotikan, eta konfekzioa, pixkat, osagarriak, pixkat ireki izan da ere deialdia. Denak emakumeak zarete? Bai. Dinagu hori gara erakurtzen, baina itanoti datorren Dinagu bada edo, bai, hortira gaitz jokua. Emakumeen artean egin Dinagu edo. Hori da. Osa, enzi, danak izan bia dira emakumeak, izan ala gizonezko bat bai taldean? Momentuz, danak emakume sortzaile bezala egin dugu deialdia, baina gerora ez dakigu nola bideratuko den guzti hau. Bai, eskala eta guztiz bai, nik nire esperientzia okita, gehiengoan neska gara, sortzaile. Ez dakize pasatzen da, baina nire dendan, eta, gertuko den da txiki olako guztietan, danak nesken sorkuntzak dira. Bai, edo bikoteak dira. Bai. Bikoteak laguntzen dio, bilen arteko proiektua da, edo bestera emakumezkoak dira, bai. Goasiran hasi ginenean da gure Zoom bitartezeko deialdia egiten edo bideodeia egiten, ere hori partekatzen zen, ez? Azkenean emakumeentzako bakarrikan izango da, edo gizonezkoak ere hautatuko ditugu, eta esagete gena, baina uniko 80 bintzat, emakumezkoen proiektuak ezagutzen ditugu. Azoketan bai igartzen da, azoketan bai denak neska. Nik ezagutzen ditudan denak neska. Bueno, denak igual. Bai. Aztek ez dakit mutilak anima oin bezarete, zuek bai sortzen. Ze pasatzen da hemen? Ez dakazu iniziatibarik, ala? Asensio? Hemen bai... Iniziatiba? Inigok sortzen du. Iniziatiba pixka bauka, baina ordua falta zizkit. Ordua falta zizkit. Asensio hemen bakarra bai mutila, eh? Ja, gaur egia esan. Amak idatzi izan, zer esatezun, bosto makumetzin gura dut zaudela. Bueno, hori bai hona da, ez? Oixo, nada da. Normalian ez dakizeba, baina telebistan mutil gehiago egoten dian eska, baina. Uste dut, bigarren kafean emakume gehiago izaten zaretela gizonezko baino, ez? Bai. Eta ze ondo duten? Bai, primera moldatze geha, batez ego juri eta biok batutan. Se me hacen largos los veranos desde que vivo en la ciudad. Batez ere 2008 udara luzea egin da, bai. Ez da uda guztiz
Inoiz ere izan. Ya saben cómo soy cuando... Beraz, traolo hoiekin jokatu dute, nik bertako oparitzen dut, nik bertako erosten dut, eta niri bertako oparitzen didate. Hor dago azkenean joku, ez? Zer erosten duzun, zer oparitzen duzun, edo zer jasotzen duzun opari. Baina azken finean guztirak bertinera da garamatza. Konsumoa gertu egitera, gure inguruko ekonomiari heltzea, gure sortzaileak babestera, izan gizon edo emakume, gehiago zareten emakumeak, baina gizonezkoentzako sormena ere gutxiago da akaso? Gizonezkoentzako arropa egia da akaso bitxitegi gintzan edo bitxi gintzan ezkarela inkonsumitzailea gorokorrean, baina akaso emakumezkoentzat sortzeko joera ere badago, ezta? Bai, egia da, gehien bat azoketara joaten zarenean, bazakit, gizonezkoentzako produktuak beti ere murritzago izaten dira, emakumeak edo gehiago daude, edo ez dakit, kontsumorako garaian ere beti emakumeak joaten dira ia erostera. Bai, nik uste guk gauza txikietan kontsumitzaile hobia garela. Igual mutiak erosten dituzte gehiago teknologiako gauzak eta lako gauzak, ez? Baina igual erropa, komplementuak eta lako gauzak, igual emakumeak erosten dugu gehiago, ez? Kapritxo gehiago dakaguz. Bueno. Edo gauza gehiago erabiltzen ditugu agian, poltsatxo bat, belarritakoa, pultsera, zapia, ez? Akaso mutiek hainbeste gauza komplementu eta ez dituzte erabiltzen, ez dakit, Ez dituzte erabiltzen guri exigitzen zegulako pixka bat gehiago apaintzea gure burua. Bai. Baina, bueno, beraiek ere eros dezaten oso ideia odena da, ez? Niko oparitzen dut, azkenean, ibertako oparitzen dut, edo zeinentzat, ez? Ama batentzat, aizpar. Bai, gainera... Eta gero zeporia dan azaltzea. Hau ja esan detela, baina gehiagotan, baina eske asko gustatzen zait, nahi opariak itea asko gustatzen zait. Nire banindoan, konversazionera bidean. Nahi asko gustatzen zait, opariak itea, eta gustatzen zait, oparia, ematen diozunen pertsona horri, azaltzea, bizka, hau indu, ez dakit nungo neska batek, eta hasi zan 2010en Bartzelonan iten, eta guen hemen iten ditu, eta eske ez dezu topatuko beste bat iguala. Eta jasotzen duzunean bai, Baita. Ilusioa gehiago itxan dago, zarako kamiseta bat. Berezia delako. Oida. Eske zararekin. Gaiztoa zara, Maria Romero Laspiro. Berezia delako edo berezi hartalako. Txin. Bueno, beraz, gure entzulei, zuen gana bideratzeko, webgune edo atari konkretuak baino, traola gomendatuko dizkiegu aipatu moduan, ezta? Hori da sustatzen ari zareten edo sustatu nahi duzuen bidea? Izan honetak Instagrameko kontua, dinagu pop-up dela, eta gero traolak erabiltza. Egia da, sortzaile askok idatzi digutela, interesatuta daudela bertan parte hartzeko, orduan, sortzaileak egongo dira bertan, komertzio txikiak ere aipatuko ditugu, sortzaileak non saltzen duten, adibidez, Tolosan saltzen badu sortzaile batek, jakin dezan norbaitek Tolosarra balin bada edo ingurukoa, bertan erosi ditzakela. Eta gerora, traolak erabiltzen, beste sortzaileak ere, daukiko dute erakuslei hori, ez? Edozein sortzaileek zuen traola erabildezake, baimena eskatzea hobesten duzue, bat egin dezake edo nola? Traola guztiz librea dira, egia da, deialdia egin genunean jende asko parte hartu nahi izan zura, eta egunak oso murrutza dian ez, eta sare sozialetan edukia asko igotzea, ez danez oso aproposa, pixkat itximarretzen degula jendea parte hartzeko aukera hori, orduan bai bideratu degula gehiago traolak erabiltze horretara. Gure intentzioa zen, igual plataforma antzeko bat egitea, katalogo antzeko bat Instagram bidez sortzaile bakoitzari tokia emanaz, baina azkenean egunak oso justu genbitzan ez eta hala, ezin izan dugu ez nahi adina jenderi eman espazioa eta hortan gabiltza, orduan bitartean traolak erabiltzea gomendatzen dugu. Bai, baina, guai da, usartzen baldin bazaretik ikusiko dituzu ja diseinatzak eta desberdinak. Estreminez. Ari ikusten, estreminez zaretenak. Eta entzun, eta gero ikusi nahiko duzuenok ere, gaur arratsaldeko 7:00, 8:00, ez dakigu zehazki ze ordutan, baina naiz irratiaren, bigarren kafearen atarian ere izango duzu edukia, ikusgai eta entzungai, eta bertan entzuten duzuen hau ikusteko aukerari izango duzu. Naiz eta erresa den gaur egun, zuen sakeleko hartu eta Instagramen bilatzea, ez? Dinagu, edo aipatu ditugun traola horiek. Berriro esango ditugu, traola baino,
hau politika baita, hau bizimodua baita, hau gure ingurua zaintzeko moduare badelako. Nik bertako oparitzen dut, traola bertako erosten dut, edo traola niri bertako oparitzen didate. Ze poza, opari bat jaso eta Instagramera igotzen duzunean, niri bertako oparitzen didate traola jarrita, Opari horrek bikoitza balio du. Noski. Te polita. Egunakin lotuta, giza eskubidearen eguna, hori esplotazioa ez dugula komentatu bihaz, ez? Gatean gurik eta zu gastetan zantzen duten kamisetarekin bezala, ez da? Lo Ramon estan, ez? Bai! Arroxa, gaina biek arroxa. Gemelitas. Bueno, arroxa da, gaur Romero Laspirre dakarren musuko bela, ere? Ja, ez que ze fashion. FPB Pink. FPPB. Tío, txiste erri emarren, non? Hau ez da osan, no, abeto da ondo moldatzen ezkenean, goitik, txatxak jo du. Ba, Maria Romero Laspiur, Uxue berezi hartua eta Carmele Salsamendi. Zerbait gehiago konta nahi baduzue. Bigarren kafean denbora izaten dugu ia denerako. Uste dut gauza dexente kontatu ditugula, baina besterik geratzen mazaizu esateko. Esan, gustorari gara. Gule estudio bai, badakaberen estudioa lasarten, ez? Bai. Eta bertan bai saltzen dituzu bertako diseinatzaileen gauzak. Bai, hori da. Bai, proiektu desberdinak daude bertan. Eta lasartera etornei badezute Gabonetako opariak erostera, gonbidatuta zaudete. Eta larun batetik aurrea joan gaitezke. Egia da. Hemen aitzugia beti komentatzen nahi, eske tailerraz egin nuen, edo denda txiki bat lazkaon, edo antzerkia lekegition, eta beti gaude, ezin dugu, ba ez, larun batetik aurrea? Nahiko txikia bada, gure hizkuntza zarronenpean dagoen herri zaharrau, eta gainera herri hori zatikatu eta txikiagoa den horretan bizimodua zaila da. Baina zorionez, mugatxoak gainditu eta inguruko herrietara bintzat hurbilduala izango dugu, cool estudiora hurbiltzeko eta baita noski, inora murgitu gabe ere, internetez edo Instagramez erosten baduzu ere, gero entrega eskuz egin zazue. Dagokionari nidi bertako oparitzen didate traola jarri behar duen horri eskura maiozu oparia politagoa dela. Zer oparituko diguzu inigo? Ja. Esango banizuek eritzateko opari bat izango, Luki Graziarik izango. Nik uste ideiak ematen nahi, ala, zeoz, etorriko Jurik, ikusiko zu. Horren bai, Maria Romero Laspiur Uxue berezi hartua eta Carmele Salsamendi, mila esker gurean izateagatik. Asko saldu, ze saltzen duzen hori salmenta hona da, eta horrekin denak zoriontsu. Eta bertakoa. Herri justuagoa egingo du horrela. Mila esker nahi duzen arte. Neguak ernaldu du aritzen herria, nezoratu da horren oparo urria. Txarelari honena atera diozu zaurietan muxu, ezerezean zu minari aurpegia, ezurrari egia. Aurrera altxasu. Baskaleku berria behar duiz. Zerrez motibatzen gian saio honetan. Uda berriak erre nahi dituen xuak. Noizarte luzatuko itzateke gabal, goizero ez pagenu zure besarkada. Si deshazen de zetontzotz, un popla mai bantzot, metunaria makanta, kanzon zai bartan. Neguak ernaldu du aritzen herria, nozoratu da horren oparo urria. Txarelari honena atera diozu zaurietan muxu, ezertzean zu minari aurpegia, ezurrari egia. Aurrera altxasu, aurrera altxasu.
Entzuten ari zaigun bigarren kafearen, naiz irratiaren sintoniaren bestaldean den horrek akaso atzo ikusiko zuen, ETBek estreinatu zuen Altsasu Teresaia. Gezurretan ezkarariko, hemen izketan ari zaizuen honek, ez zuen aukerarik izan. Naiz xehetasunetan sartuko. Ez zen un aukerarik izan. Ja, zertan nahiko zinen, Esaera falta zaitu euskeraz, nola daba? Gezurrari egia. Aurrera. Ne lagun batek esatu bezala, gezur hori egia balitz. Baino, Goiurik eta Oianak ikusi zuten. Eta akaso entzuleak ere bai. Beraz, aukera daukazue, WhatsApp bitartez zuen iritziak emateko. Eta Goiurik esango dizue bigarren kafearen telefonoaren zenbakia. 6-8-8? 7-2-4-4. Osondo. Ui... Ez que elkarlana gustatzen zaitiño. Oso politia da. Gaur egun bikoitia denez, elkarlanean gara, ezta? Hori da. Vale. Bihar ja ez. Bihar elkarri mokoka. Hori. Guen esan. Talasan aiak, elkarri mokoka bizidira. Uize kantaria atera gehan gaur. Ba, izue, konta idazue, irudiu zitizuen, ba... Altsasu. Altsasun farolarik ez da gola. Bai, iuntasuna nagusi. Iuna. Go hemen aitzega askotan komentatzen Bask Noa, eta gustatzen zaigula, Euskandinavia, eta hori gustatu zitzaigula ondarrauak ikusi genunen. Baina, haizu, Altsasu hain iuna ez da, Bask Noa baino, Naparnui, zontzano. Bai, gaina momentu batzutan etzan ikuste, nik sentsazioa neukan eta pentsatu nun, nire telebista gaizkiote dago? Ez que jende asko ibasazai hoi. Eta Juego de Tronos, azkeneko denboraldian egontzan horrelako kapitulo bat, eta jende asko komentatu zuen, iunegia izan dau, baina ze ona kapitula zenbat gauza pasadian, ze interesgarria, baina ze iuna. Iuna, kostaite ikustea, eta nahi Altsasukin atzo pasatzen zaiten baita, oi ama, Jesus, ze iuna da hon. Bai, gero, ohitura handia daukago dozak eta azken aldin, bueno, eta ez azken aldin, Euskal Herria beti gris horrekin lotzekoa, eta ez da beti grisa. Claro, gero dator budiaren, egiten du Friskin Festival. Rifkins Festival horrelako bat, Donostiak Mediterraneoa dirudila, eta hor ere aserretu egiten gara. Ez gara ezerkin konforme. Guri egia gustatzen zaigu. Hoi da. Aitzakiari gabe. Eta egiak denetarik dauka. Aitzakiari... Gezurra dario. Bola gaude, markatu. Gorririk ikustezagu. Eta... Baina, bueno. Humorez ari gara, baina noski, pentsatzen dut, telesaio honek duen interesa handiena. Gaia bera. Gaia bera dela. Ez dakit gaiaren tratamendua bera ere, zesaretan ikusi dut horrekin kritiko izan denik, iritsi zait, gidoilariak ere ez zirela konformegi ETBek historia plazaratzeko emandako askatasunarekin edo lausotasunarekin, eta izan dela hor, gaia oso politikoa izanik, gidoi hori zertxo bait fiskalizatzeko joera. Teresainaren hasiera eta amaieran agertzen da hau fikzioa dela. Bai. Inorrez da dila... Interpretazio librea dela, ez? Hori da, interpretazio aske bat, eta jarri nahi izan dute fokua, gazteen sentipenetan, eta ez hainbeste... Gertatu zen guzti hortan, edo nola, guztioi zehatz, mehatz kontatzea. Bai. Eta, apustu bat da, ze... Oso zaila da. Altsasun gertatzen ari dana, nik uste Euskal Herrian denok dugula iritzi bat. Batzuk alde beste kontra, denetarik, baino denok ezagit gertu sentitzen dugun gai bada, eta honi buruzko telesail bat egitea, segulako erronka da, Bai, erronka handia da. Orduan, hori abia puntutzat hartuta, nik esan behar dut, bai, gustatu zait. Zeri jena? Ni gustora ikusi nuen. Egia da akaso Goiurik esaten zuen bezala, hain daukagu barruan gertatu zena eta gertatzen ari dena, eta hainbeste sufrimendu dago atzetik, oso gordea dituzu ez, gertatutako guztiak, xehetasunak orduan, interpretazio libre bat egiten desunean, ez dakit pixkat igual galdu itentzea edo jutentzea, baina hau etzan, ez dakit, badaude gauzak asko gustatu zitzaizkidanak. Adibidez hasiera bestia bera eta
putreen irudi hoiek, marrazki hoiek, oso originalak iruditu zitzan, eta esan, beraz, hasiera politia. Eta gero hasieranko irudi hori komentatu dugulen errepidearena, ondarrauaken estilo hori. Karo, ondarrauaken ondoren dator, ondarrauak niri oso zinematografikoa iruditu zait, hemen kontatu izan dugu. Akaso hau ezain beste, baina gaia bera inda indartsua, merezi dula ere honen inguruan zerbait egitea, eta alde horretatik behintzat goraipatu behar da, aktore batzuk asko gustatu zitzaizkidan, eta aipatu behar dut Erik Probantza izugarri gustatu zitzaidala. Eta gero mezu batzuk eta esaldi batzukin ere gelditu nintzen, adibidez, lehen aipatu dut elkarbizitzaren inguruan lan egiten ari garela, bihar bertan Altsasun daukagu emanaldia, datorren astean ere bai, eta usteet, bertan oso bizipen dartsuak ekarriko ditugula, ze horren inguruan hitz egiten du antzezdanak, eta zeuden mezu batzuk adibidez Guardia Zibilaren neskak esaten zuna, ez? Eta gustatuko litzake aipatzi hemen. Ez, esaten du, demora guztian esaten aizate espainola direla hemen guak, ez? Deneian, ez? Espainola zehala onartu zazu. Guardia Zibilak ez ditut ulertzen. Bai. Ez gara ulertzen. Eta neskak esaten zion. Bai, beti aizate esaten hori espainola direla, baina behiek ez dia hola sentitzen. Orduan etzazue behin da berriz hori esan. Eta hor esan, jo, eske hor olako gauzak eta mezuak telebistan ikustia oso politia da. Gero, ETBek egin duen zentsura puntu hori akaso, bai. Segurazki egon da, uste dut beti egoten dela, hori ere aipatu behar da. Bai, eta ekidistantzia puntu hori mantendu nahi izan dute, baina eske... Entzule batek dio, neutraltasuna ez da existitzen, zion atzoko izlariak, Maia Beitiak, honen inguruan aritu ginen noski, neutraltasunaren inguruan, niri, ez nahu hainbeste kezkatzen eta harinez iritzi politiko bat ematen, ez telesaiaren ingurukoa, ez telesaia zut ikusi hasieran esan dut eta ikusiko dut iritzi hau beste modu atera planteatzeko bestela, behar bada ere. Baina, EITB horrela saldu du, Altsasuko 8 gazteen historian oinarritutako kontakizun askea. Eta zer da askea? Errealitateari heldugabeko fikziozko historia badela, edo eta gidoilari eta sortzaile aske izaten utzi zaiela historia kontatzerak orduan. Uste dut, bigarren baldintza hau ez dela bermatzen, edo hori dela, ez? Herri txiki hontan, lantaldetik sentitu dena, edo iritsi dena, ez? Eta kaso, neutraltasuna baino gehiago, nik uste askatasuna garrantzitsua dela, eta sortzaileari ustea historia beharren bezala kontatzen. Egia da, gero Euskal Telebistak hau finantzatzen duela, enkargu bat balin bada edo akordioa nola lotu den, noski hor fiskalizazio lan bate egin nahi duela. Baina zoritxarrez uste dut fiskalizazioa ez dela estiloari edo edukiari berari telebista irizpideetatik egindakoa, baizik eta oso parametro politikotatik, ez? Uler dezakegu ere, gaia oso dela sensiblea, eta tira, ez du hemen ekidistantzitarako espazio ez da gogorik ere, baina... Eta ikusi beharko ditugu... Bai, hori ere egia da, bai. Atzoko ikusiko ez falta, zegabe... Etxeko lana. Ikusi, eta gero, ja, ikusiko ditugu horrengoak. Aste azkenero baldin badira, datuzen bi asteetako... Ez datorren ostegunan hemen gara. Gero, 24 eta 31 dira ostegunak, eta hor jai izango dugu, baina tira, helduko digu nunbaitetik ere. Baina egontzen momentu bat oso erreala, oso egiazkoa. Bai, neria. Txakur batek alde egintzun, eta txakurran izena da Lagun. Eta Euskal Herrin... Lagun txakur. Txakurren 180 Lagun izena du. Orduan, hor asmatu dute. Rankinaren buruan da Lagun, atzetik txuri, beltza eta bitxor dira Euskal rankinean. Bai. Eta Border Colliek Lagun izena zuen, eta esan hon, bida, ze benetako kontakizun hau ez da fikzioa. Euskal Herriak baditu hainbat errealitate horrela eztabaidaezinak. Txakurrek Lagun izena dute. Eta zinema jaialdi bate proposatzen badiozu euskaldunari, honako hau asko izango du, oso izango du gustoko. Mendifilm iritsi delako. Aurrera darraigu.
BBK Mendi film abenduaren 4tik 13 ari da. Ospatzen gertatzen, nazioarteko mendi eta abentura zinemaldia hoiana gertatzen ari da. Estremin bitartez erakusten ari garen irudi ederra hauekin, epikaz, naturaz, osagai oso garrantzituz osatutako jaialdia, eta aipatzunen bezala, euskal publikoaren artean arrakasta handia duen jaialdia. Bai, ez da, nik uste hemen mendizaletasun hori eta abentura puntu hori ez, badugula eta jaialdi hauek ere badutela bere arrakasta. Bai, eta pelikulak leku ezberdinetan ikusteko aukera egongo da, bai Euskalduna Jauregian, BBK Lifeen, Golem Zinetan, Azkuna Zentruan, eta jakina momentu hontan online, ez, dena esaten ari garen bezala, zinemaldi honek ere online eskaintza izugarria egin du, eta pak ezberdinak eskaini ditu. Pak batzuk osuak dira, batzuk lamur metraiak ikustetzuk eskaladari zuzendutako pelikulenak, edo eskiatzekoak, orduan, bakoitzak bere gustuaren arabera egin dezake. Eta gero uste dut, ematen dizutela horresteka bat, eta ordu batzuz daukazula pelikula bakoitza ikusteko aukera, edo lakuak. Hor jai esan, nik ez dut ikusi oraingoz ezer, badut norbaiten gonbidapena zerbait ikusteko, bera saiatuko nahi zeo zer egiten, baina hortxe jendearentzako aukera. Eta ze goxo, etxeko berotasunetik mendi tontorrel urdu horiek ikustea. Bai, ez da. Eta jendea sufritzen ikusten duzu, eta zu zaude. Eta zu hor bero. Ai. Kolakau bero batekin eskuartian, hor goxo. Ez beroegi, baino. Ez beroegi, jana eski. Ze ondo. Lotura horiek. Dena dago lotuta, Bai. Dena dago lotuta. Eta ez dakit izan zenuten aukera nunbait ikustekoa, baina aurkeztu zuten liburu bat, Su Argitaletxeak, Inurrategi Anaiei eskenitakoa, Bihotza mendiari emana. Ez dakit zerbait ikusteko aukera izan zenuten. Bertan, Alberto eta Felix agertzen dira portadan, garai bateko irudia haiek dira, eta nik uste oso komiki polita izango dela, liburu polita, bertako opari bat egiteko modukoa hau ere, eta aurkezpena egin dute aste hontan, eta ez dakit streamingen ikusteko aukera daukazuen zerbait, uste dut hortan aizinela, ez da? Bai, Nik uste, zerbait polita, oparitzeko, irakurtzeko, beraien bizitza ez pixka bat, eta mendiarekiko zeukaten maitasun hori, ez? Eta Felixek esaten zuen esaldi bat aipatzen da. Bihar ere argituko du egunak. Ze esaldi polita, eta ze egia hau ere. Bai. Argituko du, bai? Bai. Argituko du zalantzari gai. Gentle wind on the wind that lifts her perfume through the air. Kaliforniara lehenengo bidaia egin nuenean, esan zidan lagun batek, zu etzara Venice Beachera iritsi, bertan norbait kalean Beach Boysen kantu bat, gitarra zar batekin kantatzen ikusten duzun momentura arte. Zuri Kaliforniarako bidean hori esan zizuen, edo ikusi zenuen horrelak hori? Ez zidan inork esan, baina ikusi nuen hori. Gaur 1900 gaurko egunez 1976 urtean, Beach Boysen Good Vibrations kantu honek lortu zuen estatu batutako kantuen zerrendetan lehenengo tokira naiz eta vibrazioak taldearen barruan dagoeneko ordurako, 76 urterako, ez ziren honegiak, baina kantuak oraindik transmititzen du rollo honori. She goes with me to a blossom room. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations by my excitations. Good vibrations by my excitations. Good vibrations by my excitations. I don't know where, but she sent me there. Gotta keep those lavender vibrations happening with her. Gotta keep
those love good vibrations are happening with her. Gotta keep those love good vibrations. Good vibrations, good vibrations. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Agendari, badatoz arte eszenikoen girotik hainbat eta hainbat gauza gozatzeko. Oraindik herrian herrikoa kontsumitu behar. Baina laizter! Igandean bertan? Karo, igandean bertan. Larun baten da bakoitza bere probintzikoa behintzat. Bale. Fitxatu Goiuri, ea zer dagoen. Igandean bertan, herrialde historikoaren barruan mugi zaitezkete. Horrela da, ez da? Bai. Ai, zalantzen dugu, Larun batean denez, ez dakigu nik enekien larun batean noiz. Larun batean gaueko 12 sartuko da. Orduan beti hola izaten da. 24an, 31an, egun horietan baita neurriak aldatzen dira, guain gaude pixkat galduta, baina ez da ezer pasatzen, ze politikariak ere pixka galduta daude. Oso alduta. Baziruen Vitorino zetorrela zure bila. Gaur osteguna! Ez dakiz erdan Vitorino. Zezen bat. Bale. Osteguna, abenduaren 10 gaur, naiz irratiaren sintonian gara, bigarren kafean arratsaldeko 5:13 minutu, 17 eta 13 batuzkero, 30 ematen du, eta zenbaki borobila da oso. Gero arte. Zer dugu gaur, Jana? Bueno, gaurko ostegunerako baditugu proposamen batzuk. Galdakaon atxaldeko 7 Simplicissimus kabareta egongo da ikusgarri, behin baino gehiagotan hemen aipatu dugu, eta kabareta nazien garaira Jesus, kabaret honek nazien garaira eramango gaitu, baina ez da bereziki gai horren inguruko lan bat, baina bueno, kabaret polita. Eta horrez gain lehen aipatu dugu gaur Aitziber Garmendiaren urtebetetzea dela, eta urtebetetzea ere, lanian, esan dugu atxedena behar duela, ez da? Atxeden hartu mesedez Aitziber. Zorionak, hori bai. Eta gaur Gasteizen, atxaldeko 7 Rita eskainiko du Joseba Paula Zarekin batera. Zorionak, eta gustatzen zaigula Aitziber lanean ikustea, Bai. Ez da torrela hortik gure komentarioa. Ez. Gaixoak, egun eman libre izango aldu? Bai, eske, gaixoan nahi pixkaten batei, hainbeste lan. Baina guri asko gustatzen zaigu Aitziber eta Aitziberen lanak asko gustatzen zaizkigu. Aitziber Garmendia, nik pentsatu nahi egia dela, ze afari bazordia zu aspaldi, eta inoizetako ez du demorarik afari hori zehatzeko. Bestela, etorreko litzake.
Bai. Zan dugu gaur bertan bere urte betetzea eta 7 Gasteiz. Hoi da. Ez da lekutara. Bai. Eta beste proposamen bat gaurko, Iruñean, Gaiarre antzokian atxaldeko 7etan, kutsidazu bidea Isabel musikala. Bai, badakigu denetarik egin dela, liburu honen inguruan, antzerkia, pelikula, eta orain musikala ere eskaintzen ari dira. Eta Donostian egongo dira asteburu honetan, bihar eta etzi arratsaldeko 7etan. Beraz, bai Iruñean eta bai Donostian aukera hau ikusteko. Eta beste proposamen bat, Bilborako atxaldeko 6etan gaur, hortxe ibiliko gea, 5:00 beraz, muitu inbarko ezue. Magia parrastan, Imanol Ituñoren eskutik. Beraz, magia ere ikusgai. Bilbon zareten ontzako, oraindik garaiz, Kastoineseko udaltegian. Hoxe? Atxaldeko 6etan, 45 minutu badituzu, bertare izteko. Eta bihar ostirala planak areagotu egiten dira, oiana? Hori da, ostiralean ikuste beti geixo, ez? Gaukera gehiago ditugula, Bermeon arratsaldeko 7etan, ez dok ero. Nik uste hauek astebururo, beraiei buruz aritzen gara, astebururo dabiltza batetik bestera. Bermeotarrek eta inguruko herritakoek plana baduzue. Bai. Baita Tolosarrek, Andoaindarrek, ez dakit, adibidez, Irundarrek, Ordiziako jendeak ere, bai, Bilbotarrek, adi beraz, zuek denok inguruko herritakoek barne, aukera duzuelako, oraindik ostiralean mugak bermatu behar dira, edo mugen barruan mugitu behar duzu. Zaldiurdina, ara ipatu dugu, Zaldiurdinak zenbat emanaldi egingo zituen azken urtetan. Esango nuke. Izugarri. Bai, ez dakit zenbat izango dire, baina nik uste Anderlipus ekarriko dugula Laister, urtarrian nik uste gurekin izango dela, eta galdetuko diogu. Eta zer daukaten eskuartean, ze hauek beti dabiltza zerbait berria sortzen. Eta bihar egongo dira, ostirala, atxaldeko 7etan hemen Tolosan Leidorren, eta Oionen, abenduaren 13an, igandean arratsaldeko 7etan. Oionera edonor joan dezake. Arabar guztik. Hori igandea delako. Segituan arrotzen gehez, arabar guztik. Karo, ez pentsatzen. Arabarrek, eta ez dakit Errioxarren batek ere, ze Oionek Errioxarekin muga izango du, ez dakit hor ja legeak zertzion, autonomia erkidegoan sartu, ez sartu. Mugako herri txikietan... Akaso posible zala. Bai, aukera bat zegoela. Euskaldun asko dira Errioxan bizitzen, arabar Errioxan bizitzen direnak, eta araba Euskaldunera muga gainditu eta itzuli nahiko dutenak, horrelako plana gozatzeko. Hoi da. Eta lehen esan duzu, Andoainen ere badagoela zerbait, bai, Andoainen igel euria eskainiko dute, 2 aktore eta gaixotasun mentala duten 3 pertsona egongo dira estenan, antzerki lenguaia ez konbentzionala eskainiko digute, poetika bisualez, jositakoa. Komedia dramatikoa da eta performancetik gertu dagoela diote. Egia da gai hau tabua dela, ez batzuetan gaixotasun mentalen ingurukoa, eta orduan, olako gai bati buruzko antzezlan ikustea, zerbait berria ere izan daiteke eta interesgarria. Eta zuzendaria da Garbi Losada eta aktore bezala arituko dira Mila Espiga, Isidoro Fernández, Tomas Vitoria eta Sandro Laboni. Eta musika Javier Asinek egin du. Ordu bete inguruko lan bat da, beraz, iraupena ere, bikaina. Kolorekin friki txamarrak zareten ontzako denetari daukagu. Zaldia, urdina, baino emanaldia, gorria, Irungo Itxaso Erromatar Museoan izango dira. La pulga eta egongo dira. Flamenka. Eta bertsuan, astuta, flamenko eta bertsua, bai? Hoixe, arratsaldeko 7:00. Eta gero asteburun ere, badaukagu Esnatu naiz, kabareta, gero aukera badugu Andonirekin hitz egingo dugu, bere sortzailearekin, Ordizin egongo da bihar, eta Larumatean Lizartzan. Eta horrez gain amaitzeko ostiralarekin amaitzeko... Barkatu jana, baina askotan aipatzen dugu Lizartza, emanaldiak maiz egiten dituzte, eta herri txikia izanik, eskertzeko eta txalotzekoa da, asko programatzen dutela. Baita musikatik ere. Bai, egia da, beti aipatzen dira hola herritxo batzuk eta ez. Bai, eta badaude batzuk errepikatzen direnak konstanti xamar, eta nahi Lizartzak atentzio eman dit, gehiagotan... Bai, esan dugulako. Eta 600 bizanle bakarri dauzkalako. Bai, horrexegatik, herri txiki izan da, handia delako Lizartza. Eta luzea. Ez ataun bezain beste, baina luzea. Eta Tolosak muga egiten du? Tolosak Lizartzarekin. Esango nuke, egin marko lukela. Ez da gitor tartean, altzoren barruan murgilduko te den herria? Jote bali meze... Bueno, gero komentatu. Gure lankide idoia dabila aditua da, herrien arteko muga hoietan. Argi dizagula, WhatsApp ez bada ere idoia. WhatsAppa, 6 sortzi. 7 5 4 lau.
muga hori egiten duen, edo ez duen egiten Tolosak Lizartzarekin. Nik apostu baietz egingo nuke, mendizatiren batean egin barko duela. Baina ez dakit, esko da, bai? Nik uste bai. Bueno, eta amaitzeko, ostiraleko planak, Bilbon amaitzen dira. Hori da, atxaldeko 7 Tomirish lana eskiniko da, ez dakit ikusteko aukera izan duzuen, mendeku zilegiaren gaineko ikuskizuna da, eta bakarrizketa bat da. Bai, Iñaki Ziarrusta da aktore eta sortzailea, eta eszenarioan ikusiko dugu dantzapoleko barra bat eta ispilu bat. Eta gaia da inderkeria matxista dauka ardatz, eta errealitatea eta fikzioan hasten ditu. Mendeku bat dago atzetik, pertsonaiak egiten duenaren atzetik, eta oso indartsua da lan hau, potentea benetan. Kartela bera ere, alakoxea da, bere aurpegia, bai, oso bisuala da. Bai. Mendeku zilegia ze kontzeptua, Bai. Eta nik uste... Izan adideke mendekua zilegi? Bai. Bai? Bai. Kultura kristauan ere bai? Ufa. Hemen eskolapioekin ez ziden azuzara. Aizu. Ez da galdera gaiztoa. Mendekua zilegi izan daiteke? Kultura kristauan ez, ez da? Kultura kristauan ez. Nik uste lan honek horixe bera nahi duela jarri pixkat, edo hausnarketa bat horren inguruan bultzatu, ez? Bai, begira. Joan zaitez da ikustera, Bilbon da, ezta? Ezin dugu oraindik. Baina, bai, egia da hausnarketarako ematen duela. Izena apuntatzen dugu, eta jongo gabi. Hori da, berriz ere. Bai. Nondik ibiliko diren, geroago. Bai. Hori da, ostiralekoa. Ostiralekoa, bai, orain larun batekoa ekin sartuko geha, ezta? Ai, larun bata ja neurri aldaketa eguna. Nor datorre lehenengoa oiuri, no? Aitziber Garmendia! Bere gelan sartu zen. Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendia, larun batean berri zen 8etan, Losers. Bueno, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola baita de Jon Plazaola deskantxoare. Ez. Nahi, bai. Aizue, eta Aitziber Garmendia, ez dugula saiontan aipatu, baina nigandik film laburrarekin, Imanol González Gurutxagaren film laburrarekin, Lekeitiko zinebileran publikoaren saria jasotakoak dira, eta baita Gidoi Onenaren saria eskuratutakoak, hori Imanolen saria da, baina zineman ere ari da, konturatu gabe ere, tartetxoak baliatuta, hemen lau egun rodaje baterako baditut, eta noski, aretoetan ere, arrakastaz ari dira, beste astetan ere aipatu dugun, antzerkitik zinemara eraman den erlauntza horrekin. Bosgarren astea dute zineman dagoeneko, Euskal zinema aretoetan arrakasta bikainarekin ari da, eta horrek ere ikaragarri posten gaitu. Ni ikustera junitzen, eta bai nik eta bai ingurukoek sekulako parrak bota genitun, eta ze beharrezkoa da. Parra egitea gozona da. Guk parra egin genuen Asierkidamek Goiuriri magia trukoa egin zion momentuan. Oraindik gogoan dut nola Goiuri buelta eman, esan zuen, agur! Ya está ikusi. Nik ez dio buelta eman horri. Begira, badaukazu aukera berriz ere, Gasteizen. Bera Gasteizarra, za? Bai, karo, etxian egongoa. Goizeko 11etan daukan larun batean, bista honan, Gasteizen emanaldia Asierkidamek, beraz, bertakoek, hurbiltzeko aukera daukazue. Eta honez gain, badago ikuskizun hau, ez dakit antzerki hutsa ote den, hutsa ez da izango, musikarekin nastuta baitago, Biba, gertutik konfinamenduko bakarrizketak. Xabi Bandinik, Alberto Isabarekin egindako lana da, eta beraiek diote antzerkiaren barruan dagoela, kontzertu hutsa ez delako izango, bai? Bi musikarien bizipenak egokituko dituzte antzez lan honetara, espaziora karriko dituzte, eta orduan ikuslea barneratuko dute beraien mundu horretan, ez musika munduan bakarrik. Entzuten ari garen Xabi Bandini hau ere, akaso egunen batean gure arte eszenikoen tartera ekar genezake? Ze antzerkigioan azken aldian lan asko egin du. Bai. Musikari bezala ere ekar genezake gure akustikoetara noski. Kukaiekin gauekoakin ere dago. Apuntatu baino. Eta larun batean Gaiarren izan dezakezuen planik onena aurreratu baino lehen esan behar dizuegu Igor Listek Twitchetik esan digu, nik uste Tolosa eta Lizartza ez direla mugakideak txarama tartean dagoelako. Twitch, Igor Liste behidatu dut. Eta bai mugakideak dira. Eta non dira mugakide? Beraiotik. Beraio da txaramarekin, Lizartzarekin Tolosa batzen duen auzo edo esparrua. Beraio darrek independentzia aldarrikatzen ez duen bitartean mintzen.
Baina, Gaiarren arratsaldeko 7:00 azelako plana duzuen larunbata amaitzeko. Gure izarra. Bueno, gure izarra eta zelau izar, Bueno. Utzi zure mezua seinalearen ondoren izango duzue. Kaixo, Oiana, goiuriten jogo gara. Prest, euskeraz izango da? Euskeraz egingo dugu larunbatean eta igandean gazteleraz. Baina iganderako sarrerarik ez dago eta euskerarako uste dut ere aforu kontuekin gainera. Baina ez du merituak enduko. Antzokiak betetzen nahi dira oroar emanaldi eta ikuskizun. Jendea gogoa duelako eta euskal antzerki egintza osasun honean delako eta lan estilo ezberdinekoak asko eta maila handikoak daudelako eta izu, etzazue meritorik. Eta duenak joan da dira ikustera ze merezido. Eta igandea, barka idazue. Ze pasa da Iñigo? Ai, askorik nezitze egiten dozu. Ze txapa. Desde luego. Bueno, iganderako biste bi proposamentxo. Atxaldeko 6:00 Larrabetzun, birritan bortxatua. Gora Larrabetzu. Beste herri geldi ezina, geldi borra, gauza pila antolatzen dituena, gazteri antolatu eta majo, sano eta ekintzaia duena. Eta bai musikatik, bai fesetatik, bai antzerkitik, hau ere askotan aipatzen dugu. Ez da Lizartza bezain txikia Larrabetzu, gozatiren bezala. Larrabetzuk 2000 ditu. Baina herri handiek izan gabe, Bizkaiaren proportzioetan nahiko herri txikia ere bada, herri ederra eta tope, Larrabetzu power. Flipatzen Larrabetzukin. Begira, antzez lana ikusteko aukera izango dute bertakoak, eta Bizkaia osokuek, igandean bai. Igandean bai. Eta beste proposamen bat, hau ere Basaurin, Bizkaian esan nahi nuen, eguerdiko 12:00 gizon zoriontsuaren alkandora. Lan hau Paraiso antzerkiak prestatu duena da, eta gizadiaren abentura handienetako batean parte hartzera gonbidatuko gaitu, eta hau da abentura hori. Zoriontasuna bilatzea. Baina zer da zoriontasuna? Horren inguruan, arituko dira, bai, badaude garai bateko ipuinak eta ipuina asko ez, adibidez, Txarrak Tolstoiren testu batean oinarritzen da lan hau, Patxi Zubizarretak euskaratu duena, eta kasu honetan, Txarrak gizon zoriontsuaren alkandora jarri behar du, horrela bera ere zoriontsua izan dadin, baina bilatzen hasiko dira gizon hori zeinote den. Eta zeinote da zoriontasuna duen gizona? Zer da zoriontasuna? Gizon zoriontsu basartu da gure estudioan eta segituan izango dugu gurekin aurreratu dugu zerbait, baina oraindik konektatu berri zareten ontzako intriga hori ere utziko dugu. Segituan izango dugu gurekin. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Niz hautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esaten zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nere izena aian da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia.
Andoni Mutiloa, Hernani. Berak esango lukeen moduan, artista kabaretari lotxagabea. Kazetaritza ikasketak burutu zituen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta baita atzerriko hizkuntza magisteritzan diplomatura lortu ere. Dantza munduan txikitatik aritu da. Eskola dantza taldeko kidea izan zen 15 urtez, eta dantza garaikidearen eta kontakt improvisazioaren munduan ere aritu da. Bere lan ibilbidea batez ere kazetaritzari lotua egonda. Estuki, irratira, 6 urtez Gaztea irratiko esatari izan baitzen, eta 8 urtez Euskadi irratiko esatari eta erredaktore. 2017 urtean, eszedentzia bat hartzea erabaki zuen arte. Horrez gain, ETBko hainbat programatan erredaktore lanetan aritu da, eta baita irakaskuntzan ere. Azken urteotan bere ibilbidea gehien bat alor artistikora zuzendu duela esan ezak. Nadia, 2020an Donostiako Poltsiko Antzerki Jaialdian estreinatutako Esnatu naiz lana dugu. Bere sortzailea izateaz gain, gidoilari, zuzendari eta aktore ere bada. Ama Enkai Gaztañaga eskutik izan duelarik. Aurretik, Errenteriako Estena Jaialdiko aldarri sorkuntzan aritu zen 2019an. Florida obrako antzezlea izan da Zestoako antzerki eskolan. Performantzak eta bideoak naturan egiten dituen dantzan bat kolektiboko kidea ere izan da, eta beste hainbat gauza. Euskal Herriko txoko ezberdinak zeharkatzen ari den Esnatu naiz kabaretaren sortzailea gurekin gaur bezalako egun batean egotea oso aproposa da. Gaur, giza eskubideen eguna izanik, LGTBI+ komunitatearen egoera azaleratu eta euren eskubideen aldeko apostua egiteko. Beraz, plazer bat eta ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Andoni Mutiloa. Arratsaldeon, Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Horrelako aurkezpenik ez diat inoiz egin orain. Ai. Esaten dut, Eta oso xelebra da, irratian ni askotan beste aldean zuen aldean egon izan naiz lanean. Elkarrizketak eskaintzen gauza berria da, eroso nabilegia esan, baina horrelakorik ez diat egin orain arte. Eta nik askotan idatzi izan ditut biografiak, ez da, konbidatuak genituenean, baina bapaten horrelako opari bat jasotzea, mila esker ederra benetan zuena. Zenitzetan entzutea. Bueno, Andoni, bazu, lasai, galdera guk egingo izkizu, baina zuk ere egin, hau ez da irrati saio ortodoxoegi bat. Nik orokorrean galdera asko egiteko ohitura daukata. Agian askotan, nik ez hitz egiteagatik. Gainera gu oso sekretua kontazaleak gara. Tubiari beriko gara, elkarrizketa formala izan gara. Lehenengo galdera oso serioa da. Bota. Bigarren kafearen kafe hutxe izena duen atal hontan, arte eszenikoen protagonistak zarete gure gonbidatu. Eta galdera ezinbestekoa. Kafezalea da Andoni Mutilo, ala ez? Kafea asko edan nun nire bizitzaren lehendabiziko partean, asko da asko. Gaueko 11etan kafesne bat hartu nezakeen eta ohera lasai asko joaten nintzen. Eta gero, bigarren zatian, azkenengo 20 urte pasatxa hauetan, ia kaferik ez dut hartu. Tezale amorratua naiz. Kafea gustoko dut, bakarrik oporretan hartzen dut. Baina, ez, tea edaten dut. Te berdea batez ere, beltza, gorria, kolore guztitakoa. Balio diguen. Oso gutxi. Elkarrizketak aurrera darrai, lasai. Beste modu bateko izango da, baina. Bueno, Andoni, aipatu dugu Esnatu naiz, kabareta, emanaldi asko egiten ari zarete. Konta iguzu pixka bat nola sortu zen kabareta hau, nor den elur? Nola sortu zen? Atzera egin behar dugu denboran. Eszedentzia, aipatu duzu, ez da, 2017ko iraian hartu nuen, eta hasieran gainera urtebeteko eszedentzia hartu nuen, eta apropos, eneukan argi zertarako zer egin behar nuen urte horretan, banekien aspalditik gogoan eukala atxeren hartzeko, denbora izeteko niretzako, baina apropos planik genuen egin, eta gare beretsuan, bai, kabaret honen, abia puntua edo bai, lehendabiziko ideia etorri zitzaidan burura. Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Begira. Goiuri izugarri gustatzen zaio Beyoncé. Hori izan zen, esaldi bat dutxan nengoen. Eta batean ideiari etorri zitzaidan, Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Eta hortxe buruan bueltaka hilabeteak pasazituen ideia horrek. Azkenean, kostata baina jarri nintzen idazten.
Nik gainera lanagatik idazteko ohitura handi izan dut, baina ni nire kabuz eta niretzako eta sortzen ez dut ia inoiz egin. Eta egin izan dudan gutxitan, urte askotan, beti alde batera uzten nuen gero. Ez dakit, arrazoi ezberdinengatik, beldurrengatik, edo iruditzen zitzaidan eneukala agian doain hori, edo, enitzen jartzen horretara. Kasu honetan, hasi nintzen kostata utzi nuen, baina azkenean nire buruari opari ederra egin nion, eta esan nion nire buruari, Andoni mesedez, zuretzako egintzazu gutxinez, bukatu zazu lehendabiziko bertsio hori. Eta gero berokoak. Kostata, baina 2019ko urtarrilaren batean, bukatu nuen lehendabiziko bertsioa. Eta orduan bukatzerakoan konturatu nintzen ordurako idatzi ez ezik taularatu nahi nuela. Eta nik taularatu nahi nuela. Eta albireren ere betiko amets esaten nuen, alde batetik, zergatik ez, egin dezaket, eta bestalde, nola egingo nik ez daukat esperientzia, nik ez daukat, zerbait beharko nuke, konturatu nintzen, laguntza behar dut, besterik ez, eta gero egin, jakina. Horixe egin nuen, laguntza eskatu nuen, Mankai Gaztañaga ipatu duzu, bera nire antzerkiko irakaslea bada, eta ate batzuk eroago esan nigon Mankai. Hasi nintzen ate batzuk jotzen, lehendabizikoak ez ziren ireki egia esan, eta gero azkenean, Donosteko Poltsiko antzerkikoa iriki zen, garai bere etxeban Mankairi komentatu nion idazten ari nintzela, eta forma eman nahi niola, eta tauraratu nahi nuela, eta azkenean horrela eman ziren gauzak, proiektu hori, ez da? Beyoncé izan ezen baserritar horren ideia garatzen joan zen, lehendabiziko testu hori ere eraldatzen joan zen, eta maitza esnatu naiz kabareta da. Pentsa zenbat ez usteko gorko irratsaioan, Beyoncé izan nahi zuen baserritarra, Goiuri ez da baserritarra. Esango nuke baserritarren alaba dela esatere hortxe, baserritarren biloba bai. Bai. Baserri giroan gurasoak akaso izango dituzu, baina ez ogibidez baserritarrez. Irratsaio hontan topatu duzu Beyoncé izan nahi zuen baserritarren biloba. Orduan bi gera, eta nire naiz baserritarra, nire naiz peio, nire naiz, orain esplikatuko dut nortan peio, baina nire gurasoak biak baserritik datoz, beraz, antzera. Ze ondo. Antzera gabiltza. Eta nik, Beyoncé asko miresten dut, ez dut Beyoncé izan nahi, baina artista bai. Artista eta kabareteroa bai. Kontan izan Goiurik, kontua ez da Beyoncé izan nahi duela. Goiuri euskal Beyoncé bada dagoeneko. Beak Beyoncé... Nila Beyoncé sentitzen nahi. Bai. Eta bizitza hori da, jarrera kontu bat. Zu Beyoncé sentitzen bazara, ez kara hemen, Andoni Mutilo oien Amaritoren eta nine uinor zuri kontra guazateko, ez da? Goiuri, gero etzein bar dugu zu. Te berde baten inguruan. Goiuri ere ez da kafezalea. Aipatu duzu peio. Aipatu dugu elur, esan duzu pixkatitzen gozenuela beraien inguruan. Bai. Luze egitze egingo, hemen orduak eta orduak eman ditzake dagoeneko. Esan dugu, ez da, Beyoncé zen eduen baserritarra. Gero ideia horri forma ematen, eta asko garatu da, asko aldatu da historia ere, ez da. Baina, ikuskizuna asterakoan Londresen gaude, The Pink Flamingo izeneko klubean. Eta bertako artistarik ospetsuena Elur da. Elur trans kolektiboko artista da, bere showa du, ia egunero showa eskaintzen du, eta beti bezala, jende ugari etorri da, bere ikustera, bere showa ikustera. Baina egun hortan zerbait gertatu zaio, Elurreri, eta showa hasi eta berala, konturatzen da, ezin duela jarraitu. Publikoari etxera alde egiteko eskatuko dio. Baina publikoak orain arte bentsat ez du alde egin. Eta orduan azkenean, Elur hasiko da kontatzen norden artista horren atzean dagoen pertsona. Eta hasiko da kontatzen, eta gauza da Euskal Herrira ekarriko gaituela. Izan ere, Elurren atzean peio dago. Euskalduna, baserritarra, Gipuzkoako herri txiki batean jaio eta azitakoa. Urte asko eman zituen horrela, baina momentu batean bere bizitzan konturatu zen, bere nortasuna eta bere egunerekoa etzetozela bat. Eta sekulako talka zegoela. Eta gainera, hiltzen ari zen nolabait ere barrutik, ezta? Azkenean, urte askoren ondorioz, desfase hori gero eta handiagoa zen. Orduan, hor azkenean, eta Beyoncéren erruz, nolabait esateko, erabaki hartu zuen. Londresera alde egitea erabaki zuen, baserria utzi eta Londresera joatea. Eta orduan, esnatu naiz kabaretean batez ere, azken 10 urte horietako ibilbidea eta garapena kontatzen dugu. Peio izatetik, Elur izatera, bizi izan duen, bizipenak zeintzuk izan diren, eta nola joan dan eraldatzen bere izaera, bere pertsona, artista trans ezaguna izan arte Londresko klubetan, ezta?
Eta, bueno, pues azkenean hor denetan ikitze egingo dugu. Gai ezberdinak jorratuko ditugu, izarremanak jakina, sexualidadea, sexu joera ezberdinak, baina horrekin batera beldurrak, bai, bueno, eta gero aldiran ere bizipoza, Ze hori ere oso garrantzitsua da. Kabareta da, ez da kasualidadez kabareta. Claro, hemen gai askori buruz hitz egiten dugu, gai potolo askori buruz hitz egiten dugu kabaret honetan, eta hori modu ezberdinetara egin daiteke, baina enuen drama bat egin nahi. Badu, bere alde dramatikoa, eta bere alde gogorra, eta bere kritika ere badu gainera. Baina aldi berean, eta nire, eta ja andoni bezala esaten den, nire esperientzan oinarrituta, azkeneko urtetan hainbat trans ezagutzeko aukera izan dut gertutik, eta askotan, eta harritu izan hau, ez da, askotan, netan bizi izan dituzte, bere bizitzetan gogor asko bat zauden. Zorientasunaren konkista egin dut, ez? Bai, eta gainera harritzen hau, zenolako, orokorra mentatzen, zenolako izara indartsuak dituzten, zenolako bizipoza, ze pertsona disdiratsuak diren, zenolako alaitasuna duten, ze sortzeko gaitasun erraldoia dute, orduan, benetan, niresteaz gain, inspirazio iturri ere izan dira niretzako, eta bereziki esnatu nahi ziforma ematerarakoan. Elurren azalean zan, niretzako bentsate, inspirazio iturri importantea izan dira pertsona hauek. Eta nik ikusteko aukera izan dut, eta gainera gogoratzen dut, maite dut bat, eskaini nuela, bere ikuskizuna ikusi ondoren hemen, ze erronka oso politia izan zen, edo Andoniren ilusio hori hau aurrera ateratzeko, eta gogoratzen naiz, bueno, gogoratzen dut maite dut hori eskaini niela, eta kabaret honek badauka hori bizipoza, energia, alaitasuna transmititzen duena hori da, izugarria da, ez? Ze gogotxu, ze pozik ateratzen zaren horregon ondoren, eta horrelako gaiak sakonean, ez, lantzen dituenean aldi berean, baina hori ez da darrama, hautsa, eta bar. Ez nahaztu egin genuen, eta horretarako kabareta formatu bezala ez inegokiagoa da. Gero, gainera, antzerkizalea banaiz, gero, egia da nire bizitzan duela gutxira arte, oso modu intermitentean landu betela antzerkia txikitatik, baina hasi, gero utzi, gero berriz heldu, dantzari agian modu, jarraipen gehiago eman diot, beti ere afizio moduan duela gutxira arte, baina, esan behar eta joan ditore. Bueno, hortik gabiltzan, ez da, bai. Baina hori, enuen bakarrik alde ilun hori azaleratu nahi. Eta batez ere, ikusi zen honen bitartez, kabaretak ere gainera badu zerbait erakargarria, ez da? Hori, eta esan behar honena, kantatzaik eragarri, gustatzen zait, dantzatza ere, arduan, bani pozpozik nago formato honetan. Gainera, eta orokorrean, Euskal Herrian, kabaret asko ez da egiten, oso gutxi egiten da, egin izan dira. Euskara zare gutxiago oraindik, badaude gutxi batzuk, baina gai hau lantzen duten kabaretak eta euskaraz eta hemen, ez da oso ikoa. Eta orduan egia esan, hori ere zerbait, komila artean, baina ez berdin ere eskaini nahi nuen. Eta nik uste gainera jende askok hori ere eskertu duela, formato aldetik, ez da? Zerbait, hori. Bueno, ez da esango berria, baina gutxinez ez oikoa. Bai, aipatu ditugu ez, gai asko daudela, transexualitatea hor dago. Nola ikusten duzu gai hau gaur egun? Uste dut aste honetan bertan Elliot Page aktoreak onartu duela, ez da zuk ere artikulu bat uste partekatu zenuela, bera, transexuala dela edo. Nola ikusten duzu egoera alde horretatik? Egia esan, LGBTI kolektiboa, zabala da, oso anitza da, eta hor talde ezberdinak daude. Eta oraindik ez da erresa, kolektibo horretako pertsona izan da Euskal Herrian bizitzea normaltasun osoan, eta lasai bizializeta, ez da erresa. Egia da azkeneko urtetan urrats sendoak eta urratsa handiak eman direla, eta bide honean goazela iruditzen zait, hori maila pertsonalan esaten dut. Baina gero, talde anitz horren barruan, bereziki trans kolektiboak, segurazki bizibilidaderik txikiena duen, edo txikienetakoa duen taldeetako bat da. Zuk aldatzen baldin baizu, entzuleek, pentsa galdera bat bateko dizuet, zuek ezagutzen duzue gertutik trans bat? Nolakoa den, nola bizi den, zenolako pentsamenduak dituen, nola bizi den bere izaera, ezagutzen duzue? Orokorrean oso gutxik ezagutzen ditugu. Baina, gainera gertu, ez da? Nik adibidez ezagutzen ditut, baina gehienak hemendik kanpo bizi dira. Nik ere bidei giroan ezagutu ditut, eta batekin alako harremana WhatsApp bitartez eta gerora zertxo bait, baina ezin esan dezake gertutik ezagutzen dudan pertsona batenik. Orduan askotan, herritar askok, naiz eta interesa izan gaiarekin,
eta aitortu behar dugu jende asko ere ez daukala ez ezagutzarik, ez interes berezirik, ezta? Baina jende asko ez du ezagutzen zein den errealitate hori hasteko. Bai. Eta ikusten ez baldin badegu, eta ezagutzen ez baldin badegu, zaila benetan horrekin bat egitea, zaila benetan sentsibilizazio hori areagotzea, ezta? Orduan, bueno, gai hori ekarri nahi nuen, ona, ze gure artean, haude transak, nola ez dira egongo, kontua da, eta gauzak aldatzen ari dira zorionez esan bezala, baina kontua da, jende askok, LGBTI kolektiboko jende askok, eta bereziki trans taldeko jende askok, bere nortasunarekin bat egin duenean, bere garaian, alde egin duela, bere herrietatik. Eta orokorrean hiri handietara joan dira pertsona horiek, eta askotan Euskal Herritik kanpo joan dira hiri handiagoetara. Hiri handiek eskaintzen duten aniztasun eta anonimotasun horren barruan, segur aski askoz ere erosago bizi direlako. Eta hori, alabeharrez hori, erabaki hori hartu beharra, hori oso tristea da, eta nik horren kritika egin nahi nuen, egiten dut kabaret honen bitartez. Eta pentsatu nahi dut, gutxinez, ezta? Kabaret hau ikusi ondoren bere aldea light, diziratxu eta ilunekin, gutxinez gure helbururik nagusiena da jendeak gogoeta hori egin dezala, ezta? Azkenean, hori, izaera ezberdineko eta sexu joera ezberdineko pertsonak hemen bizi direlako, hemen bizi garelako. Eta askotan ez gara jabetzen horretaz, orduan, hori, gai hori karri nahi nuen. Eta horretarako gehiturekin elkarlanean ere aritu zara, ez da? Hori gauza berria da. Egia esan, ikuskizun hau nik sortu dut eta orain arte ez dugu harreman zuzenik izan ikuskizun honi dagokionez. Gero egia da, ni gainera, garai beretsuan, kuriosa da, baina gehitukin hasi nintzen kolaboratzen, voluntario bezala duela urte terdi, eta gero bazkidere egin nintzen duela urte bete pasatxo. Eta orain, momentu honetan, ja ikuskizuna martxan dagoela eta herri-zerri gabiltzan honetan, gehiturekin hitz egiten hasi gara, agian eskoletan eta nerabeekin emanaldiak eskaintzeko elkarlanean. Baina gainera zerbait berezia prestatuz, unidade didaktiko berezi bat prestatuz, ez da, pedagogo batekin eta ikuskizuna nolabait ere biak uztartuz. Ikusiko dugu zera ateratzen den. Gauza berria da, oraindik ez dugu gauzatu, baina bai, ari gara hitz egiten, gehitu eta gu. Ze ondo. Aipatu duzu ez, askotan agian trans batzuek herrietatik alde egin behar izan dutela, eta zuk herri txiki hoietara ere iritsi nahi duzula. Nola izaten ari da? Ikusi dugu ez oker espanago lizartzan duzu asteburu honetan emanaldietako bat? Bihar ordizien izango gara, etzi lizartzan izango gara, eta bereziki, saiakera berezia egiten ari gara herri txikietara iristeko. Gainera, asko eskertu behar dugu diru laguntza bat eskatu genuen Aldundian, olatuak programan, eta eman egin ziguten, eta diru laguntza horri esker, gainera, merkeago eskinezek egu saioa herri txikietan. Orduan betire programatzeko, asko zer erresago eta kargarriago. Orduan, nik uste dut alde batetik horregatik ere izan dela, azkeneko hilabetetan bereziki agenda bete egin zaigula. Eta gero, gaia, konturatu naiz, arduela jende askoren artean. Eta ni horrekin asko pozten ari naiz. Eta gero, beste kontu bat daia, kabareta ikusi ondoren, jendearen harrera. Eta harrera ere orokorrean oso ona, oso goxoa izaten ari da, eta jende asko esaten du, eskerrak horrelako gaiak ere lantzen dituzuela behar ditugulako. Bizibilizatu behar ditugulako horrelako gaiak. Eta ni orduan, esango izuet, peiok momentu baten esaten du kabaretean oso pozik eta arronago egindako bidearekin. Ni, hori bezala eta esan ez kabaretarekin ere oso pozik eta arronago egiten ari garen bidearekin. Andoni, guk astero ekartzen dugu, iraganetik zatitxo bat, joan den astean Edu Murumendiaraz izan zen gurean. Laguna, Eta aurreko asteko gonbidatuak egiten du galdera bat, urrengo asteko gonbidatuarentzat, jakinik nor den galdera jasoko duena, alegia gaur ez dizugu eskatuko, astean zehar, oianak esango dizu, datorren ostegunean, ez dakit nor datorren, harentzat galdera prestazazu, baina Edu Murumendiarazek zuretzat hau utzi du. Kaixo Andoni, hemen ere galderak. Nun sentitzen zara erosoago, dantzari bezala, antzerkian, kazetari lanetan, sorkuntzan, eta ze suposatu du zuretzat esnatu naiz kabaretarekin eszenatokian bilustea. Bueno, majo, ondo izan. Buxondi bat! Oso galdera interesgarria, nun sentitzen naiz erosoago. Egarria da, begira, nire lehen aipatu duzuta, lananik batez ere kazetari bezala egin dut. Aldiberan ez dut inoiz esaten, edo ia inoiz esaten kazetarian naizenik. Ez dakit zergatik, kosta egite zait. Lotxa ematen dizu? Ez da lotxa.
enaiz guztiz identifikatuta sentitzen. Komunikazioa ikeragarri maite dut, eta esan bezala irratian ere bizitzaren parte da, eta irratirik gabeni beste pertsona bat izango nintzateke. Baina, orduan, alde batetik asko maite dut eta oso eroso sentitzen ezen beste urteren ondoren ere irratian lan egin ondoren, Horan deigarria da, 3 urte daramatza dala irratetik kanpo. Ze, estedentzia ipatu dut urte bete hartu nuela, baina gero luzazten joan naiz. Harendik enaiz itzuli. Eta euskalo. Eta euskalo, baina gutxinez datorren urteko irailen arte enaiz itzuliko. Baina bai, irratia beti nerekin eramango dut. Gaur ere badaukat irratiko kamiseta bat hemen jantzita. Begira. Eta mikroarekin erosi ikusten da. Orduan, eroso seguraski, lan esperientziagatik, bai, gaur ere oso eroso nago. Elkarrezketetan ere eroso nabil orokorrean, bai, halaxe da. Dantzak berriz beste zerbait du. Oiana, azuk badakit oso momentuko bezala. Oianak eta biok lagunak izatea zaren dantza ere elkarrekin egiten dugulako tarteka, ezta? Eta dantza ere niretzako oso garrantzitsu bat da eta izan da nire bizitzan. Nik dantzari gabe ez dut irudikatzen nire bizitza. Orduan, askotan, ez dut esaten kazetari nahi zenik, baina esan dezaket, nahiz eta lana profesional moduan ez egin inoiz, esan dezaket dantzaria nahi zela, lasai asko. Bai, hori deigarria da. Erosoen seguraski, dantzan, baina niretzako dantzan ari nahi zenean, edo juergan, eta Zego guadaukagun notako da noke. Aki noiz da, iritsiko da. Iritsiko da. Eta zu emango dio. Hori da, danari. Orduan, hor eroso sentitzen naiz. Eta taula gainean, barendik ez hain eroso agian, baina asko gozatzen ari naiz. Eta hori esnatu naizekin batera etorri den beste oparietako bat da. Alde batetik sekulako biluzte izan da maila askotan, eta badire ezeki hasieran da forman baten itzenen ikuskizun ari esaten duen, zertan ari naiz, sekulako lotxa, ematezian ispila horrean ikustea zertan ari nintzen. Baina orain gozatzen ari naiz mordoa, eta gero eta erosoago sentitzen naiz taula gainean ere, orduan. Kazetari, sortzaile, antzesle, dantzari, eta musikari? Hori ametsa, hori beste ametsa da. Uste dut kantu honi bigarren kafean askotan sonatuko duela, Bueno, hau ere sortatu zen, kantua sortzearena. Izan da beste, begira, ni azkeneko urtean bereziki, buruan urtetan izaituan amets asko errealidade bihurtzen aritu naiz. Esnatu naiz da adibiderik handiena, nork esan hartzian eri, duela ezain beste, taula gainean kabaret bat eskaintzen ibiliko nintzala herri-zerri. Oraindik pentsa urtarrian estudiantu genuen, oraindik sinestea kosta egiten zait. Benetan, Eta ia 20 emanaldi eskaini ditugu, eta oraindik batzutan esate baina. Nik benetan hau sortu dut, eta hortan ari dira oso arraro egite zait. Musikarekin, jarratu dena izan da, kabaretean abesten dugu, eta beste artista batzuen kantuak abesten ditugu batez ere. Lehendabizko bertsioa egin genuen gainera kabaretarena, pixkat laburragoa zela, zerain udazkenean bertsio luzea estrenatu dugu, eta, baimenak eskatu genituen, eta, Kerobiaren esnatu naiz abesteren zatitxo bat abesten dugu, hortik izenburua, por cierto, bidertzean talderen beste kantu bat, Zea Maizena, Idoi Hernandez atxeri ere baimena eskatu denion bere kantu baten gainean dantza egiteko, eta horrela ibiligea batez ere. Baina hor bazegon beste amets hori, ez da? Nik musika ere txiki-txikitatik entzun izan dut, musika zara amorratua naiz, eta gainera, ez da, amets hori, ez da, nik ingo nuke kanturen bat, nik popizar distiratxua izan nahi, Beyoncé izan nahi. Konfinamenduan gondela, ja estrenatutak esnatu nahi, baina formatu laburran esan bezala, kantu honen, orentxentzun dugun kantu honen melodia eta hitzak bururatu zitzezkean egun batean. Azkenean hori egiten dut, etortzen zizkit melodiak, eta orduan, tarteka, hemen mugiko honetan. Hemen dik urte beterari gara disko orkespen batean hemen Andoni Mutiloa entrevistatzen. Akustikoan. Ez dakit, baina gustatuko litzaiake. Begira! Etortuko dut, gustatuko litzaiake abesti gehiago egitea. Hori aurreratu dezake. Eta nik Andoniri esanio, baina niri gustatuko litzaiake, bideoklip honetan parte hartzea. Ara? Eta etzea lehendabiziko pertsona esan duna hori batutiplen orduan, eunka. Ikusiko du, baina orduan kontua da, hori, konfinamenduan hor pirilaren 23an okero ezan naiz, etxean egon aspiradora pasatzen eta batean melodia bat etorri zitzaidan burura. Esirin nintzen, forma baten hasi nintzen, ordu bete berago,
hortxe geneukan, Maitasunez Zai kantuaren abia puntua. Inglesez atera zitzaizkian hitzak gainera, por cierto, lehen da bizita. Gero euskeratu egin nuen. Bida, aurrumba balin baukazut zaizu pasatzen? Igual pop elektroniko giroan atera beharren, rumba giroan aterako zaizu. Egin genuen, laguntza askatu nuen beste behin ere, forma eman genion, eta konturatzerako abesteak grabatuta geneukan, eta orduan, eta ja gainenik buruan ja banokan. Hau, kabaretean sartu egin behar dugu, bertxio luzan sartu egin behar dugu. Eta horrela, orain ez zuzenan kantatzen dugu. Hau Beyoncéri biali behar diogu, abestia. Igual beak ere nahi du janak bestela bideoklipean parkatu. Eta bestu? Bertxio bat, featuring... Featuring bat eskatuko diogu Beyoncéri. Aizu. Andoni Mutila featuring Beyoncé, ondo sonatzu. Zugo juri, broma egiten dugu, ni baino desente gaztegoazea, baino Tolosan, bazan taberna bat, Elorri taberna, oraindik existitzen da, baino beste jabe batzuk zituen, eta bestio imaginatzen dut bertan, Fiordaliso eta Alaskaren artean sartuta. Digo, ez da kasualidadea, apropos, 80ko hamarkadako pop donioi omenaldia egin nahi izan diogu kantu honekin. Nik txikitan edo neta bezaroan ikeragarri maiten ditun kantuek sekulako bizi poza ematen zidatelako. Eta askotan esan dut, joder, euskeraz ez zauden horlako kantuak. Eta gerora, bai, pop doinuak sortu dira, bereziki azkenek horretan, baina ez gara hartakoen kolorearekin, ez? Eta orduan, hori... Lortu duzu, nahi, erabat eraman nau, Elorri tabernara, Franco Battiatoren remixa, Fiordaliso, eta... Hori zen da asmoa, eta letrak ere, hitzei erreparatuz gero ere, oso... hitze arruntak dira, modu historio bat, utzi nazu, itzuliko zea, falta motatzen zaitut, eta bar, baina gainera, nik entzuten dituen garai hartako kantuen estiloko hitzak egin ditugu apropos, eta listo, eta nik pospozik nago emaitzarekin, bai. Bueno, poliki-poliki Andoni Mutiloa agurtzen ere joan behar dugu, 3 minututxo dazkago oraindik, beraz, azken galdera batentzako tartea ere badaukagu jana, gogoz ez zaite geratu, horre nahi baduzu, Nik ingo diot galdera? Venga, gaur gaina giza eskubideen eguna da, eta, bueno, nik ere badakitzu zaporeakekin, ibilizeala bertan, eta pixkat konta iguzu nolakoa izan zen esperientzi hori. Oso ederra, eta gainera gogoa nuen aspalditik, hori izan zen estudentziako lehendabiziko urtean. Desite bidaiatu nuen, gogoa nuen horrelako zerbait egiteko aspaldiko partez, eta gainera harrigarri izan zen, informazioa jasotzeko deitu nien telefonoz, eta 3 egun geroago Atenaserako bidean ninduan. Momentu horretan utxune bat sortu zitzaielako. Ia bete pasan nuen bertan, momentu horretan zaporekekoak Atenasen zauden, etako egoitza bateko sukaldean, janariak otorduak prestatzen, Madrileko beste elkarte batekin batera elkarlanean, eta bai, eta esperientzia ederra izan zen, bereziki, sukaldean ordu asko pasatzen genituen, baina niretzako ederrena modu nabarmena izan zen, gurekin batera sukaldean egoten ziren refuxiatu batzuk, laguntzen egoten ziren, eta beraiek ezagutzea baina maila pertsonalean, eta beraien bizipoza ikustea. Beraien dramaren atzean, sekulako ilusa zaukaten, oso gauza arrunde buruz hitz egiten zuten, sekulako gogoa zaukaten benetan euren bizitzan nolabait ere berrera ikitzeko eta aurrera egiteko, eta bereziki, beraien indarrak eta beraien bizipozak harritu ninduen. Horrekin gelditzen ez batez ere esperientzia horretatik. Baguk Andoni Mutiloari eskerrak eman berdizkiogu, aipatu ditugu gaur gauerako zuen herritan izan itzake zuen artesenikoen inguruko planak, baita astebururakoak ere, baina gaur gaueko 10 legeari zor etxean beharko duzue, eta gaueko 10 plana bat guk ere. Noski! Lierren kontzertua naiz.eusen. Kontzertu txarra, hortxe izango dira, gure oso gertuko eta lagun direneak jotzen, kamara mordoa, garabiak eta errealizazio ikusgarria. Hori da, gaur 10 eta 24 orduz ikusgai. Zeren eta bihar 10 eskabideanen kontzertua jarriko dute. Eta Lierren ahotsarekin bibidera gurtuko dugu, ze amaitu du sismografa eta lurrikara, eta saioa ere noski, Lide Hernandoren ahotsarekin agurtuko dugu egunero bezala. Andoni Mutiloa, mila esker. Esker zuei, plazerra benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko! Oiana Maritorena, datorren osteguner arte. Datorren osteguner arte. Goiori, zu bihar arte. Bihar arte. Haze programa dokogun bihar ere. Izan ondo, eskerrak hor naiz irratiaren, sintoniaren bezalen izan zareten guztioi. Hemen txegoaz. Ez dugu askotan kontatzen, baina Lide Hernandoren ahotsarekin. Keep calm and bigarren kafea.